da noi hasi egin gara, bai. Bueno, eta bine eskerrak eman guztiei ona horbiltzegatik. Gaurko maiengurunen izen burua, bueno, txiarri nazio hauziaren liburuaren aurkezpen bezala izen dutu duguna. Dakizuen moduan korrikaren 21. Bueno, ba, markoaren baita kokatzen da. Izan ere, bueno, ba, 21. Korrika honek omenaldio edo omendu nahi du Jose Luis Alvarez Parantza, Txillardegi, eta horretarako politika zientzien sailak Euskara Errektore Hortetzarekin elkarlanean antolatu du maiengu hau. Ez izteko, ze bestela hortik ezin dia sartu. Vale. Horretarako, bueno, ba, hiru gonbidatu ekarri ditugu apur bat liburu Txillardegiren ekarpen hori ikusarazi nahi duten horiek, bueno, bazte liburu horren analisirako hiru gonbidatu berezi ditugu, Ander Iturriotz, hirurak EHUko irakaslea, saia ezberdinetakoak, soziologia eta gizarte langintzatik Ander Iturriotz, berak hartuko du lehenik hitza, bigarrenik Eonitza Odriozola, gizarte zientzien didaktikatik ez, departamentu sailean, eta azkenik politika zientzien saileko Asier Blas irakaslea. Besterik gabe, bueno, hasteko hitza eman aurretikan aipatzea, ba, Jakin Aldizkariak omenaldi horren baitan Txillardegik egin zuen ekarpena ikustarazteko pentsamenduaren bilduma argitaratu duela, pentsamenduaren bilduma, bueno, lehenengo alea da eta aurrerantzean beste pentsalari batzuk aztertuko dituztela eta baina bueno, hasiera ematen diola horri eta hitzaldi hau grabatua izaten ari da eta beraz baimena eskatzen dugu ere bideoz grabatzeko Jakinek hala eskatu du, gero, bueno, ba, hemen eztabaiatu eta jorratuko diren gaia jasota nahi dituztelako. Jose Luis Alvarez Txillardegiren ekarpena buruan nabarmentzea dela, bueno, ba, esatea eremu anitzetan ekarpena egin zuela, euskal zaletasunean lehenik eta behin ere euskara batuaren, bueno, sortzaile eta sustatzaileen artean kokatzen delako, hizkuntzalaritzan ere ekarpena handia egindako soziolinguistare badela, bere ekarpena eremu militantean eta politikoan azkengo biakaren euskararen elkartearen baitan. Eta gaurkoan nagusiki, naiz eta bilduma horren baitan lau ale daudela ere aipatzea, bata biografia jorratzen du bere bizitza, bigarrena nazio auzia, hirugarrena hizkuntzaren filosofia, okerrezbanago, txain ez okertzeko, hori da euskara batua, nazio auzia eta hizkuntzaren filosofia. Errez irakurtzen den liburuak eta bueno, ba, hortik ere gonbitea Jakinek argitaratutako liburuak irakurtzea. Orduan, bakoitzak 20 minutuko interbentzioa izango du eta gero amaieran eztabaidarako tartea izango dugu. Orduan, Ander, zurea da hitza, zure izan ez da. Bai, entzuten da? Bueno, oraingoan bai, Txillardegi eta euskal nazionalismoa da gaurko gaia, eta nik, ba, lau diapositiba eta hiru testu eta lau autore ikarriko ditu ez da, eta lehen da bizikoz, nu sortu zan Txillardegi azaldu nahiko nuke, Txillardegi etzan teoria honetan sortu, etzan teoria teorilaria izateko sortu, bera ingenieroa zan edo arkitektoa. Eta beraz sortu zen, eta bere gogoeta, nazioari buruzko gogoeta, sortu zen testu inguru historiko jakin batean, eta, bueno, ba, norbait aipatu beharko balin bada testu inguru honetan, ba, Barandiaran daukagu, ez da, eta orduan ekarri dizu ezatetarako, Barandiaranek nola definitu zuen, erderaz, orduan erderaz egiten zelako batez ere, ez da, nola definitu zuen nazioa,
eta Etxiardi besterik gabe testu inguru honetan garatuko du bere kontzeptua, ezta? Ordan ikusten duzuenez, Azurmendi, esto Barandiaren nazioaren kontzeptuaren barruan jakintzak, sinesmenak, ohiturak, hizkuntza, idazketa, legeak, bai, alegia, momentu baten esaten du gizakiari kanpotik inpostatzen zaizkion forma sozialak dira. Bai? Forma sozialak, forma sozialei buruz hitz egin nork hitz egin zuen badakigu. Legia, horren atzitik Durkheim dago. Eta bueno, Barandiaranek pixka bat egiten duena da erreflejatu garai hartan nazioari buruz zegoen kontzeptu bakarra. Kontzeptu klasikoa, ez da? Durkheimen kontzeptua, ez da? Hori izan nazioa, ez da? Eta iaia komunitate zientifiko guztiak kontzeptu hori egiten zuen bere, ez da? Eta kontzeptu horren arabera, bueno, beste zera bat ekarri dizuet, Barandiaran apaiza zen, esplikatzen digun nolatan, Babelgo dorrea, alegia, gizateria, herritan eta hizkuntzatan eta kulturatan zatitu zituen arkitektura hori, etzan, honetan Bibliaren kontra dago Barandiaran, Barandiaranek, hori askotan egiztuen ariketa hori, ez da, etzan, nolabait jainkoaren zigor bat, baizik eta alderantziz, jainkoaren plan bat da, ez da, alegia, jainkoak, esaten du berak, guk jainkoarenak enduko dugu, ez da, baina naturak neurri batean mundua, herri, kultura eta hizkuntza aniztasun batean kokatu zuen. Eta hori aberastasuna da, ez da, piskatorri da kontzeptu, ez da. Bueno, hor barruan hizkuntzarena ere aipatzen du, eta hemen, bueno, ba, ikusten duzuen ez, gutxi gora bera, aldarrikatzen du herri bakoitzak, bere nortasunari eutxiko badio, hizkuntzari eutxi behar diola, eta bueno, esplikatzen du pixka bat, orain ez da Durkheim, orain Humboldt da. Eta zer esaten zuen Humboldtek hizkuntzari buruz, ba hizkuntza dala, ez bakarrik izakiaren espiritua sortzeko oinarria, baizik eta baita herrien espiritua garatzeko oinarria, ez da. Ordan, gutxi gora bera, bueno, eta horrekin batera, hirugarren batean, hori izan pixka bat garai hartan zegoen kontzeptua, hemen eta mundu osoan ikusiko dugunez, eta horrekin batera bazegoen, Barandiaren jasotzen duenez bazegoen, kontzientzia bat ura gainbera zetorrela, eta orduan bera esateko ikusten du ataunen, nun eta ataunen, ez da esaten du bere garaian, jadanik ataunen euskara galtzen ari zela. Ez da, hori izan pixat kontzientzia eta kontzientzia horretatik garatuko du Etxiardegi bere kontzeptua. Bueno, berak ez du garatuko, berak hori ikasi du, hori irakurri du, ez da. Bueno, hau Barandiaran da, baina hau gehiago da. Claro, hau Kant, Herder, Humboldt, Goethe, Rousseau, Montesquieu, Hume, alegia, proiektu ilustratu osoak bere egiten zuen kontzeptua zen. Alegia, ez zegoen nazioa definitzeko beste modurik. Eta proiektu ilustratu bat errepikatuko du behin eta berri Azurmendik, ez da, alegia, nolabait, esto gizarte eta mundu razionalago, hobeago, berdinzaleago bat borrokatu nahi zuen filosofia guztiak onartzen zuen zer zen nazioa eta zer zen hizkuntza ikusi ditugun parametrotan, ez da? Bueno, autore hauek jadanik ez ditugu irakurtzen, oso zarrak dira, baina bueno, irakurri nahi ez dituenak, bueno, ba hemen dauka Azurmendik egin duen lan, Azurmendik bizitza oso amandi autore hauen pedagogia egiteari eta bereziki nazioaren eta hizkuntzaren kontzeptuari, ez da? Bueno, esate baterako, Azurmendik aurkitu testu inguruetan aurkitu duen kontzeptuetako bat da gure inguruko kosmopolitek inoiz ulertuko ez duten eta da nazionalismoa, nazionalismo kultural, nazionalismo kosmopolita badala, alegia dala kosmopolita izateko modu bakarra. Beraz, kosmopolitismo asko eta asko kosmopolitismo estatistak dira. Ezta? Horren hemen daukazu esate baterako nolatan Herderrek, bai, autoretako batek nolatan ikusten duen edo definitzen duen nazionalismo kultural humanitarioa, unibertsalista, bakezalea, Kant, Kantek bere bakeare, bake perpektuaren kontzeptuaren barruan sartzen ditu nazioak, sartzen ditu Polonia, sartzen du, bai, hori guri ez digut esaten unibertsitatean, unibertsitatean beste gauzatzuk esaten dizkigute, baina Azurmendik lan hau egin du, ezta? Eta orduan, nazionalismo ez agresibo, bakarrik identitateren defentsibo bat, ezta?
nazionalismo agresiboak nazionalismo estatistak dira. Da, hori da pixka bat, autore ilustratu guzti hauek aldarik atuztena, eta zerak, bueno, utziko dut, bai, eta txillardegi pixka bat hori da eran zuena, ezta? Bueno, hizkuntzari buruz, baitere lan hau egin digu Azurmendik, eta hizkuntzaren filosofiari buruz, Humboldtekin hasi, ba, hor dauzkazue, ba, zenbat gaur eguneko autorek, pixka bat bat egiten duten edo partekatzen duten nazioret, barkatu, gutxienez hizkuntzaren eta kulturaren kontzeptua. Ez da, hori ere lan hau ere Azurmendik egin digu. Baina gehiago dago, ez da, garai hartan, 19. mendean, Europan oso ideia biztiratsua eta oso ideia erakargarria sortu zen Europaren, nazioen Europa, ez da, herrien Europa, ez da, eta proiektu bat zen, proiektu emantzipatzaile bat zen, horlako autore askok eta askok bizitza galdu zuten adibidez borrokatzen Greziaren independentziaren alde eta barak, ez da. Zan proiektu askatzaile bat, proiektu ilustratu bat, proiektu aurrerazale bat, eta horretan, esate baterako bat dauzkagu, ba, literaturatik, literaturarekin harremana izan duten beste autore asko eta asko. Bueno, autore guztiek, Goethe, Stendhal, hauek, autore Berlioz, musikotan Wagner, Mendelssohn, autore guzti hauen artean musika nazionalista, autore guztiak hasiko dira Europako herri eta hizkuntza zaharrei begira, eta orduan, esate baterako gugana ere etorriko dira Humboldt, etorriko da gugana, baina baita ere Victor Hugo, eta orduan hemen aurkituko du Victor Hugo, horrela esango du, ez Frantzia, ez Espainia, ez zen herri bat, herri bere gain bat, hizkuntza baten jabea. Humboldtek euskara ikasiko du, eta Los Vascos izeneko liburua idatziko du. Bai? Victor Hugo ere denbora luzea emango du Euskal Herrian, eta mirestuko du karlismoaren garek. Bueno, hori izan pixka bat, garai honetan, zegoen kulturaren eta nazioaren kontzeptua, bai? Kooperazio unibertsalaren filosofia, kooperatzailea bakarrik izan daitezke esaten zaigu, bakarrik izan daitezke bere identitatearen defentsiboak diren herrien artean. Eta ez alderantziz, beraien identitate bakartu eta gorendu nahi duten nazio imperialista edo estatu imperialisten artean. Pero ideia hauek zeuden garai hartan, ezta? Eta ideia horiek hartu zituzten gerrausteko pizkundean, txillardegi bai, baina autore hauek guztiak, bai? Kulturgileak, Telesforo Monzón, Aresti hau da, Aresti ez da bakarrik sozialista edo komunista bat, ez, Arestik nazioaren kontzeptu hau dauka, eta nazioaren kontzeptu hau garatuko du bere bizitza osoan, ez da? Bueno, hau zan, bai, hemen dauzkazu, bai, argazki batzuk, zeren daia bizitza mundua osoari doa eta askotan astu ere egiten ditugu, ez da? Bueno, honen aurrean zer zegoen? Ba, horren aurrean, bazegoen, edo hasi izan, txillardegiren garaian hasi izan, nazioari buruzko, nazioaren kontzeptu klasiko, historikoa, partekatua, ukatzera etorri izan mugimendua, ez da? Tanik ez da egit, ez naiz ausartzen, konsideratzen edo jartzen mugimendu hau eskuineko filosofian, baina jarrera ukatzaile bat bazegoen, ez da? Eta, bueno, ba, Oteizak, esate baterako, kueskuetan den liburua hasiko du, honetaz kexatuz. Eta zehazki, Waldo Franki izeneko esteta, edo historialari baten zita hau aipatuko du. Ez da horrela hasiko da, kueskuetan den. Ez da horrela hasiko da, kultura eta nazioaren eraikuntza berriaren berriari buruzko gogoeta, ez da? Bueno, jarrera ukatzaile, ez da? Ikusten duzu, ez da, euskaldunok ez daukagu eskulturarik, ez daukagu historiarik, ez dugu ezer egin, ez dugu ezer idatzi, ez dugu gaitasunik pentsatzeko ere, ez gara kultura, ez gara ezer, asko jota, asto arrantza bat gara. Bai? Asto arrantza, esate baterako, aristokratek terzitezi esaten zioten, ez da, alegia, hitz egiteko ere tartaia gara, ez dakigu hitz egiten, daukagu hizkuntza basati bat, ere basatia gara, bai? Bueno, Oteiza honekin hasiko da, baina horra ipatu dizuet, Aimeritikodekin hasten da beste kulturaren
euskal kulturan ukazio hori, ez da, garai hartan, hau bazegoen, baina batez ere, bueno, eta hortik garatuko du Oteizak, hizkuntza da estiloa, aberria eta erlijioa esango du Oteizak, ba, NSM erosatuko, ez da, legia, hizkuntza da euskaldunon estiloa, ez da, hizkuntza da euskaldunon benetak betako estetika, ez da, bueno, ez da erosatuko, Oteizak lan hori egin zuen eta ikusi duzuen ez, Oteizak bere estetika guztia eta bere arte guztia eta bere nazioaren kontzeptzio guztia hizkuntzan oinarrituko du. Batez ere naiz eta bera ez euskalduna izan. Bai. Baina konturatu zen ze garrantzitzen horrek. Baina horrekin batera Txillardegik baita ezagutu zen gertutik beste kritika bat eta nik deitu diot ezkertiar jakobinoen kritika, ez da? Eta hori ari zan bereziki indartzen ez da ezkertiar jakobinoak. Nolabait, hasi ziren, bueno, gutxi gora bera, Partido Socialista, Partido Comunista Frantses eta Espainolaren inguruan mugitzen ziren, gure kasuan. Bueno, oie guztiak saiatu ziren ez oie guztien helburua zen, nazionalismo, kultur nazionalismoa eta hizkuntzan oinarritutako nazionalismoa esentzialistatzat, deskribatzen esentzialistatzat, eta gauza okerragoak, gero torriko ziren esentzialista, eredu alemana, eredu nazia, eredu endozida, eta hoi guztiak, ez da. Eta orduan esate baterako, lehen Oteizak egin duen bezala, Zurbendik, euskaldunak eta espainolak izeneko liburua hasiko du bi aipamen ekarriz, ez da, pizkat ezker jakobino honetako, ez da. Eta hoi dira, Eskudero eta Rekaldera, baina bueno, biak dira oso antzekoak, dena da mitikoa, dena da esentzialista, ez dauka historiarik, ez dauka izaerarik, dena da gauza asmatu bat, hizkuntza bera, alegia, euskaldunak ari dira asmatzen nazio bat, ez dira nazio. Asmatzen, dena ari dira asmaten, ez da? Dena gauza mitikoa, euskera un portador mitiko de una kultura nazional baska, la creencia simboliko, bueno, hau da pixka bat, Txillardegik ere, ezagutu zuen eta lan hau ere egin du Azurmendik eta ni horretan oinarrituko naiz. Bueno, hor bi eredu zeuden, bata eredu ona eta beste eredu txarra, bata eredu renanianoa eta beste eredu alemana, ezta, esentzialista, eta hor da euskazio pixka bat. Ezker jakobino honek nola tratatzen zuen euskal nazionalismoa, ezta, alegia teorikoa, idealista, subjetiboa, emotiboa, erromantikoa, kontserbadorea, partikularista, erreakzionarioa, iraganari begiratzen zion, ezta. Eta gero bazegoen beste eredu bat, frantsesa eta porende espainola, ona zena zela, espainola kuriosoa da, ez da? Hori izan beharra gaur egun, ez da? Baina, empirikoa, realista, objetiboa, razionala, ilustratua, liberala. Bueno, horri zaza pixka bat, ez egoen, ez da bai da, eta horren oinarria genan da, ez da, ez horretaz sartuko, borondatearen kontzeptua, nazioa borondatea da, nazioa, klar, nazioa alsazia zan. Bai, badakizue gerra franko-alemanaren garaietan, Frantziak Alsazia berarentzat hartu zuen, eta orduan, eztabaida bat egon zen Europan, ia zer zen Alsazia, Frantzia, Alemania, eta orduan, claro, erreparatzen badiozu kulturari, hizkuntzari, jantziei, oiturei, legeei, Alsazia alemana da, eunetik eun, bai? Eta orduan, claro, Frantziak ezin zuen, Alsaziaren alemantasun hori ukatu, baldin eta ez bazuen nazioaren kontzeptu bat sortzen, eta orduan zer esan zuen, nazioa irautza da. Zan nahi dut, nazioa borondatea da. Eta borondate frantsesek nun partikularizatu dute borondate hori, frantziar irautzan, frantziar irautzak egin ditu frantses guztiak, frantses, eta espainolek bereala esango dute, eta Espainia zerk egin du, ba Espainia zaiagoa daukate, baina esaterako baita ere esto Kadizeko konstituzioak egin gaitu bai edo gaur egun askok aldarrikatzen duten bezala García Cortázar batek esaterako espainiar egin gaitu frantsesen kontrako gerra ez independentzia gerrak horrek egiten du hori truko bada baina paradoxikoki truko hori indartu da eta gaur egun badakigu nazionalismo konstituzionalaren kontzeptua bolo dabilela. Funtzean ez dauka zentzurik, bakarrik dauka zentzu pragmatiko bat. Da, trampa bat da, errealitate historiko bat, konkista errealitate bat, errealitate imperial bat zuritzeko. Ez dauka zerikusirik errepikatzen dut, historio osoan nazioaren
nazioari eman zaion ulerkuntzarekin. Baina gaur egun hori da operatiboa, eta hori da ona, eta hori da defendagarria, eta hori da progrea, eta hori da ezkertiarra, bestea zer da, bestea da karpeto betonikoa. Bai? Bueno, hortik etorri ziren testu inguru honetan ez bakarren Txillardegi, teorizazio berri batzuk, eta zertarako lehen da bizikoa Rubin Olanoa denboraz gaizkiz. Bueno, ondo, jarraituko du. Bueno, hemen, esateatrako, Txillardegi, esan dizuet, Txillardegi etzan izan pentsalari bat. Txillardegi pentsalari bihurtu zuten. Txillardegi hasi izan pentsatzen, kritika hobi aurre eman egin behar zitzaiolako. Baina beste pentsalari batzuk egin, egon ziren garai hartan, eta haien artean, Krubin, daukagu ez da, Krubin, Txillardegi, Aresti, Euskaldun berriak. Guztiak, Euskaldun Mirande, Jon Mirande, Parisen sortua. Euskaldun berria. Oso kuriosoa da, baina hemen dator Euskaldun berrien iraultza. Txillardegik hizkuntzaren iraultza esate izango dut, Euskaldun berrien iraultza. Euskaldun berriak hasiko dira hizkuntzaren garrantzia sohartzen ez ezik hasiko dira nazioaren kontzeptua definitzen. Euskaldun zarrak nu zeuden? Galdera ona da. Bai? Euskaldun berria, kalegia, kontzientzia linguistiko hartuko dutena, bueno, ba, Krubin izan zen hauetako bat, ezta? Eta, bueno, ba, badakizue Krubinen Baskonia lana argitaratu zuela, Euskal lehen bestsellerra izango dena, hau ere gaztelaniaz tamalez, Krubinek asko idatzi zuen euskeraz, literatua zen, uste dut 16 bat novela idatzi dituela, baina inork ez du Krubin euskeraz ezer irakurri, baina erderaz argitaratu zuen liburu hau bestseller bat bilakatu zen, ezta. Bueno, ba, liburu honetan ikusten duzue pixka bat nazionalismoari buruzko planteamendu berri bat ekarri zuela, eta ikusten duzuen ez lehen gunea hizkuntza da, hizkuntza nazionala. Bai. Ta gero hizkuntza nazionala lotuko du EIT progresista batean, ezta? Bueno, eta zentzu honetan baita ere berak bertan bera botako du ordura arte zegoen nazionalaren kontzeptua, eta zan kontzeptu aranista, ez da? Euskal eskuinaren kontzeptua, ez da? Bueno, ben bizka bat daukazue, arrazaren kontzeptua nola oinarritzen zen, eta ze maia absurdo eta daño eraman zuen Sabino Aranak arrazaren kontzeptua, ez da? Orduan horrik ikustu zuen, ez du, nahiago du, euskaraz jakinez arren, 14 deitura euskaldunak dituen bat alderantziz baino ez da legea. Beraientzat arraza zan, arraza zan nolabait nazioaren oinarri bat, eta hizkuntzari ez zioten ematen, naiz eta Sabino Arana hizkuntzalari izan, eta lan handia egin hizkuntzaren alde, ez da? Hizkuntzaren filosofiare bat ere garatu zuen, eta bazekin, baina ala ere arrazaren kontzeptu hori zeukan, ez da? Eta ez bakarri bera, baizik eta berako sortu zuen alderdia. Orduan, ikusten zuen gauzak nola ari ziren badator Krubin eta begira zer esaten duen. Hori absurdoa da. Eta esaten du, nor da euskalduna? Euskaldunagoa da, baldin eta, esaten du, matematika horretan sartuko banaiz. Euskaldunagoa da, Kongotik etorritako kongoleño bat, euskaraz, euskaldun dudena, eta gutxi gora bera euskal kulturaz jantzidena, bere 14 deitura euskaldunak izan eta euskeraz ajodatzen estena baino. Osea, argi eta garbi izan zuen. Eta handik aurrera, hau bihurtu zen, Txillardegik eta Krubinek eta Enparauek partekatu zuten nazioaren kontzeptua. Nazioa hizkuntza da. Bai? Eta gaur egun ikusten ditugu, korrikan ikusten ditugu, Kongoko jendea eta ikusten ditugu arabiarrak lehen lerroan eta ikusten dugu. Eta hori da pixka bat, garai honetan eman zen beste aldaketetako bat. Bai? Beraz, hizkuntza da. Eta handik aurrera, Txillardegi ere hasiko zen, bai, hizkuntza da, eta hizkuntza da askapen borrokaren ardatza. Bai? Euskal iraultza hizkuntzarekin lotuta etorriko da, eta ez alderantziz. Bai? Irlandan zer gertatu zen bazekiten, bai? Bai? Bueno, eta orduan, ez bakarrik hizkuntza baizik eta Euskal Herriak bere nazio eraikiko badu, bere kultura eraiki beharko du, eta orduan hemen sortuko dira
badakizue Krubin oso greko zalea zela, Mirande ere bai, sortuko dira kultura klasikoak emulatzeko proposamen ezberdina. Eta orduan, berak ikusten duzuen ez hemen esatatrako, berak esaten du, guk egin behar duguna da, euskal kultura bihurtu kultura ilustratu bat, kultura florentino bat, kultura renazentista bat, bai Joan Albret, urare proiektu honen alde zegoen, baina gaizki amaitu zuen. Ezta? Beraz, hemen berriro hartuko da kontzeptu, da. Euskal kultura gorendu behar da, jaso egin behar da, eta kontuz, euskal kultura euskeraz egindako kultura izango da, argi eta garbi. Ez dute balio mistifikazioek. Haizu, bertan egindako, espainolez egindako literatura zer da euskal kultura da ez. Nien ez hartuko horretan, baina naueko sargi zeukaten. Euskal kultura florentino hori, Mirande, Txillardegi, Krubin, euskal kultura florentino hori, euskeraz egindako kultura izango da. Eta euskal unibertsitate florentinoa, euskera utxean egingo den unibertsitatea izango da. Ez du balio bi adarretako ereduak. Esan dezadan bide batez. Ander, bai? Lau minutu dituz. Bai, bai. Bueno, hau da bizka bat, iturriak, bueno, nazioaren ez zaugarria Krubin entzat, ikusten duzu, lehena hizkuntza eta bigarrena hizkuntza. Alegia, hizkuntzaren manifestazioak, mentalitatea, kultura. Gero datoz beste batzuk, baina hizkuntza. Bai? Bueno, eta baita ere, honekin batera bizka bat Krubinek azaleratu zuen, zeintzuk ziren desnazionalizazioaren faktoreak, endogenoak eta exogenoak, eta hor, berriro ere desnazionalizazioaren kontzeptuak hizkuntza. Lehen kontzeptua hizkuntza. Ez da, beraz, gaiz guztiak ere nazioari hizkuntzaren galeratik dator, ez da? Bueno, badauzka beste erakunde batzuk, eskola, liburuak, eta barrak, ez da, baina guztiak hizkuntza, bai? Hizkuntza da berpizkundean. Bai? Bueno, eta hor sortu zen baita ere Txillardegi, testu ingo horretan, ez da? Eta Txillardegi, pixka bat, bere lehendabiziko obratan, obrak irakurtzen badizkio zue, bueno, ba, ikusten duzue, Txillardegik zegoena irakurri zuela. Eta Txillardegik ez zuela evoluzionatu askorik, eta ez hori bakarrik. Txillardegiren azkeneko novela irakurtzen bali maduzue, berak, bere literatura, oso literatura komprometitua da, sarzianoa da, eta orduan, berak, bere protagonistak liburutegira bialtzen ditu. Hau ere oso antimodernoa, ez da liburutegitara, liburuak irakurtzen jartzen ditu protagonistak. Eta esateko liburuan azkeneko bere testamentuan baita ere protagonista bidaliko du liburuak irakurtzera eta berriro ere esango digu zer irakurri behar dugun. Ari da pedagogia egiten eta irakurri behar duguna da 40 urte lehenago irakurtzen genuen alegia Txillardegi ez da kontzeptuetatik oso urrutira joan, ez da? Txillardegi esto irten erazi egin zuten eta eta irten erazi zuten kontraesanek, alegia, euskerari eta euskal kulturari egiten zioten kritikek, baina bereziki eta modu partikular batean baita ere, berak sortu zuen eta erakundearen barruan gertatzen ari zen movimentu batek, zer eta erakundearen barruan, hau historia da, ni baino gehiago dakizue, bueno, ari zen gazte jende bat gerturatzen, oso kontzientzia sozial haundia zeukana, baina kontzientzia nazionalik gutxi zeukana. Za? Gaur egun, esate baterako, horretako gazte bat duela gutxi hil da, horretu ez du izena esango, eta hil baino hilabete pare bat lehenago esan zuen okert, zerbait gauza batean okertu ginen. Nazio identitateari eta hizkuntzari ez genion eman behar zuen garrantzia. Orduan ezin zan, orduan Txillardegik hau ezagutu zuen, eta horrek izugarrizko alegina eskatu zion nazioari eta kulturari buruz eta hizkuntzari buruz gogoeta bat egiten, ez da. Branka sortu zuen, eta branka aldizkaria izan zen etaren organ ofiziala, eta oso kuriosoa da, brankako alde guztiak zeri buruz ziren hizkuntzari buruz eta kulturari buruz. Bai, horra zizan, bera pixka bat bere kontzeptu hori indartzen, ez da? Bueno, eta historia aurretik dator, bueno, berdin dio, esate baterako, bere noveletara eramaten ditu gauza, ez da? Esate baterako, eta erakundearen barruan, errefuxatu etxe batean dago, Moreskizu da, protagonista etako militante bat, orduan, iparraldera joan da, eta han
ba, beste militante batzuekin etxe batean dago eta eztabaidan hasi dira, ez da hasida eztabaidan belaunaldi berri horretako jendearekin ez da. Orduan, esaten daizu zuek ez daukazu euskaraz ikasteko asmorik. Zer ere ez du ikusten hor sensibilitaterik, ez da. Orduan, erantzuna hau da, ez da. Un revoluzionario tiene muchas cosas que hacer. Ez da. Edo esate baterako formazio ikastaro batera doanean berdinez, garai hartan berak horrela bizi izan zuen. Subjetiboa da planteamendu, baina horrela bizi izan zuen. Orduan esate baterako formazio ikastaro batean, militantei eta komilitantei eman zizketen, formazio ikastaro batean, hau entzuten du, ez da? El euskera es parte de la superestructura ideológica burguesa, osea, Martha Handecker. Badak izuen horzen, Martha Handecker. Bueno, bagari hartan guztiok irakurtzen genuen marxismoaren divulgatzaile oso ortodoxoa, ez da? Eta orduan, hori izan, hori dana superestruktura da, izango zioten gazte hauei. Hemen garantitzuena, azpi egitura da, ekonomia da, ez da? Eta orduan, zeten diote besteak beste, ez da? La ikastola solo interesa a la derecha. Es un arma burguesa. Lo importante no es que la escuela utilice el vasco, sino que la escuela sea de izquierdas, es decir, un centro de clase. Olvídate de la ikastola y regálasela al PNV y a la burguesía vasca. Claro, horrelako berak horrela bizi izan zuen, eta horrelako enfrentamendu asko izan zituen, eta horren erantzun bat prestatzen hasi zen. Ez da, orduan, bere gogo eta... Bai, bueno, orduan, horre egingo ditu bere aportazio, ez da gizuk itse egingo duzu liburuz? Bale. Bueno, ba, horre torriko dira bere aportazio nagusienak, ez da? Borroka soziala bai, baina klaseen teoria bai, baina baita ere imperialismoa, ez da? Legia, imperialismoa, kultura imperialismoa. Ezkerra bertzaleak eta berezik ikaso horretan, eta ezin dio bakarri begiratu esto es esta baida económico ari klasen arteko gatazkari teoriak marxista estrukturalari baita ere para tu berdio imperialismo ari ez da Euskal Herriaren espoliazio ekonomikoari genozidio kulturala erantzi behar zaio bai eta hemen dator pizka bat zer den berarentzat komunitate nazional baten definizioa esaten du oroz gain komunitate etnikoa da nola komunitate etnikoa berriro goaz arrazara ez. Etnia bat, nazio bat, komunitate linguistiko bada, punto pelota. Hau, ikusten zuen ez, Krugwinek berak esan duen gauza bera, esango du, ez da? Esango du, munduaren mapa nazionalean, edo geografia politiko, edo politiko horretan, zaten du, esto beste alienazio bat gehiago dago, eta da alienazio linguistiko, eta alienazio nazionala, eta alienazioari buruz hitz egiten baldin badugu, termino marxista klasikoetan, honi buruz ere hitz egin behar da. Bai. Bueno, ez hori bakarrik, baizik eta horrekin lotuta, esaten du euskera, ekintza iraultzailea da. Eta zentzu horretan, esaten du, planteatuko du, berak eta barruan, planteatuko du, euskera ikasta ekintza iraultzailea da. Militante guztiak behar dute euskaldundu bestela kanpora etatik. Hori izan zen bere borroka historikoa eta horrek pixka bat kokatzen gaitu testu inguru honetan. Ez daukat azte gehiago hemen. Entzuten da? Hau ga, David? Bai. Bueno, nik Anderren salerari bueno, jarraitu zete igual momentu batzutan gai jarriz ere, eta nahi dut joa pixka bat ekinen eta etaren garaira, eta ekinek eta etak sortu zituzten lehendabiziko kuadernotara ikusteko pixka bat atzean dagoen txillardegi nola hasten den azken batean Anderrek asko aipatu ditu idei asko. Kulturaren eta hizkuntzaren kontzeptu hau sortzen, bai, ikusteko pixka bat non sortzen dan. Gero aipatuko dut pixka bat txillardegiren diskurtsoa aipatu dut, baina bueno, ikusi zuen Anderrek oso ondo kokatu duela testu inguru hartan eta zenbat autore dauden inguruan
Txiardegiren diskursoa patu eta gaur Txiardegi delako protagonista nolabait eta bera nazio auziari buruzko diskursoa interesatzen zaia delako, bale? Eta gero pixkat gaur egun ba zertan den edo ze ahulune indargune ukiditzaken edo hau sartuko nez esaten. Sorrerari dagokionez, nik tesian hori ekinen eta etaren kuadernoak aztertu ditut eta hemen agertzen dira horrela. Berehala hori, andarrek aipatu den kultura eta hizkuntzaren kontzeptu honen muin nagusi batzuk, ez da. Adibidez aipatzen da euskararen atzerakada hirukoitza ze hitz egiten du jaekinek eta aipatzen du geografikoa, soziala, dialekto arteko hori, geografikoa ba gerra karlisten garaitik ona edo ba nola joan den atzera egiten, hor soziala ikertzen dute baita ere ikusteko ba eliteak nola ez duen euskaraz egiten Euskal Herrian eta nola di joan horrere atzera egiten elitek ez duten ez egiten gero familia hirietako familietan gurasoak ez dute egiten orduan esaten dute aurrek ere ez dutela egiten eta nola egiten den atzera hori hizkuntzen bai eta gero dialekto arteko aipatzen dute bait ere konturarazteko ja ba hori ez badago batasunik hizkuntza batean estandarizaziorik edo txapel politiko edo estaturik ba diversifikatzen joeten dela hizkuntza bat ba desagertu arte edo nolabait hori galera bakarkiola diversifikazio horrek. Beste ideia bat ateratzen dena kuaderno hauetan eta euskararen erabilera eskasaz kexatzen da baita ere, ekin eta gero eta baita ere, komunikazio balioa galtzen ari dela konturatzen dira, eta konturatzen dira euskarak ez baldin badu balio komunikatzeko, desagertu egingo dela etorkizunan. Hizkuntza bateko bizirautea nahi badugu, erabilera bermatu behar da, erabilgarri izan behar da, util erabiltzen dute, bai? Utile izan behar da, eta errealitate soziala azaltzeko balio behar dugu. Zer esatzen zuten, bai, behar bada nekazariei eta arrantzalei balio die, baina hirietako jendeari zergatik ez dio balio, hor galera dator, ez baldin eta ez baldin badu balio gure realitatea azaltzeko. Esan duen bezala hizkuntzara bilgarria behar da, eta hor kritika egiten die ere EAJ-ko, lehen aipatu dut eliteari, baina EAJ-ko buruzagiei, eta Txiardegi behin, baina gehiagotan kritikatu zuen hori ez. Ba, EAJ-ko ketzutela euskaraz egiten, eta orduan ba, gazte belaunaldi honi, ba, hori ikaragarrizko kontrasena iruditzen zitzaiola ez. Hizkuntza nazioaren sorkuntza sozial bezala azaltzen dute, hizkuntzaren dimentsio soziala aipatzen dute, hizkuntza ez da bakarrik instrumentu bat, ez da komunikatzeko tresna bat bakarrik, askoz ere dimentsio zabalagoa du, emozio sartzen da, gizarte botera armak sartzen dira, bai, hori guztia horra gertzen da pixkin neurri batean. Hizkuntza nazioaren batasunari usteko faktore nagusi bezala, Sabino Aranaren diskursoari aurre egin ez edo, jarriz, arraza jarri beharrean hor, ba, naziotasunaren ardatzean, ba, hizkuntza jartzen dute, eta hor ikusten dute, ba, hori ez, hizkuntza bat, nazio bat galtzeko hizkuntza bat hil besterik ez duzu, edalako esaldiak esaten dut jarrik, ez? Nazio bat hil, nahi baduzu hizkuntza hil, eta kitxo, ba, duen, frantxez imperialismoa edo espainiar imperialismoa nagusitzen duen ere muietan, desagertu egingo da euskera, eta desagertu egingo da euskal nazio, ez? Eta aldi berean, hizkuntza beharrezkoa da, nazio horri usteko. Berriro ere, hizkuntza ordezkapenaren kontua. Ez, badaki, Espainiar frantses imperialismoak zer egin nahi duen Euskal Herrian. Desagertu nahi duen ez, bere estatu mugen barruan dagoen nazio bat, hizkuntza galaraztea besterik ez du, bale, hizkuntza ordezkapenaren mamu hori. Eta euskararen heriotza ere gertu ikusten dute, kuaderno hauetan aipatzen dute, behin baino gehiagotan, nolabait, heriotza gertu dago lauz, aurrak ez dutela euskaraz egiten, hori, herri nekazari eta arrantzale herritan izan ezik, eta hor ikusten da berein egiteko historiko edo eginkizun historikoa gu, belaunaldi berri hau, etorri gehonea, eta euskararen egoera soziolinguistiko horretan, trena hartu behar dugu, ez, trena, galdu egingo dugu, hilala biziko gora bat, da, Txiardegik ere, behin baino gehiagotana agertzen hori, hilala biziko gora bat zen, tren hori hartu egin behar dugu belaunaldi gazteok, gure aurreko hartu ez zutelako, eta orduan eginkizun historiko bat dauka hori ere agertzen da, beren kuadernoetan. Eta baita ere, kuaderno bat baino gehiago da, eta aztertzen dituzte baita ere, ba, Europako ba, beste hizkuntza batzuk, munduko beste hizkuntza batzuk, eta ondorioa da, ba, bere burua gobernatzen duen
herriak hizkuntzari eutsi diezaiokela ez beti, baino. Izatekotan ere estatu bat edo txapel politiko bat behar beharrezkoa dela, hori ideia hori ere agertzen da, okupatutako herrietan hizkuntza galdu egiten da. Eta azkenik ekarri dut beste ideia hau abertzalek euskararekiko dituzten eginkizunak ere aipatzen dituzte eta besteak beste horra agertzen dira. Ba, eremu pribatuan abertzale batek euskara ikasi behar du, buruzagiek are eta gehiago eredu gisa, eta hortxe erdegi behin baino gehiago esaten du, Google lehendabiziko egin genuen zen bilera batzuk elkartu gure burua formatzeko eta euskara ikasteko. Guk egin genuen lehen gauza izan zen euskara hori ikastea. Esan du Anderrek aipatu du euskaldun berrien iraultza, ez? Haietakoek, haietako askok ia denek ez zekiten euskaraz, euskaretaren sortzaileen artean ez zekiten euskaraz eta euskaldundu egin ziren. Eta beraien helburuetan hori agertzen da, ez? Etako militante orok euskara ikasi behar du. Familia euskaldundu behar du. Hori ere kritikatzen dute behin baino gehiagotan, PNV-ren edo EAJ-ren barruan familia batzuk ez direla euskalduntzen, aurrei ez dietela euskaraz egiten, eta orduan hor, belaunaldi batetik bestera euskara galdu egiten dela. Orduan, ideia horiek agertzen dira ja lehen urteetan, ez? Zeren ere tesik erketa ere muedo lehen urteetakoa da, eta ideia horiek agertzen zaizkigu hor. Ekarri dut hemen aipu bat, besterik gabe hola nahiko ondo laburbiltzen duelako kultura hizkuntzaren kontzeptu egura, ez, eta esaten duela euskera, es la quinta esencia de Euskadi. Mientras el euskera viva, vivirá Euskadi. Es el euskera pieza fundamental sin la cual nuestra nacionalidad no tiene posibilidades. Lehen esaten baldin mazuen aranak, arraza galtzen baldin bada euskal nazioa desagertu egingo da, ekinetaren belaunaldiak, atzean txillardegik esaten du, euskerari gabe, euskal nazioa desagertuko da. Gero datuz bere, saiakera batzuk, eta nik ekarretonea untaz eta hartaz, ikusteko labur-labur nola ekinetaren diskurso horren atzean, txillardegi dago neure handiatea, orduan, diskurso hori berriro, ba, bere saiakeretan errepikatzen dira ideia asko, ez? Untaz eta hartaz idatzi zuenean ere, berriro esaten du euskarak elikatuko du Euskal Herria ez beste zerk, eta adibidez hemen dauzkat aipu batzuk, ez? Ba, ez dute ez fedeak, ez demokraziak, gaur egun aipatzen dugunak, ez? Ez fedeak, aranarentzat, ez demokraziak, gaurko balio dugu, ez folkloreak Euskal Herria egin, ez barnealdetik, ez kanpotik, esaten du. Euskarak ez bestek elikatu du Euskal Herria. Zergatik edo zertan hizkuntzaz kanpo ez dira gaur egun Euskal Herria Biarno eta Rioxa, hor ikusten du berak nolabait nola garai batean Nafarroa erresumaren parte ziren erresuma batzuk edo eta hor hizkuntza desagertzen joan den neurrian nola erabat galtzen den nazio identitate bat eta estatu bat sortzeko ere incluso kontzientzia nazional hori, ez? Bi aukera ikusten ditu hemen, Euskal Herria euskalduna ala heriotza, bueno, horrela nahiko ez dikotomikoa eta horrela agertzen du egoera, ez? Edo euskara salbatzen dugu Euskal Herria salbatzeko edo heriotza dator. Ez dago erdibiderik nolabait esateko. Aurreko abertzalei kritika egiten die baita ere, euskalduna abertzale asko euskeraz jakin arren barra barra ari dira erderaz. Behar gorririk gabe, genoziden hizkuntzaz baliatuz, genozidioan parte hartuz. Horrelako ideiak daude. Euskal Estatuaren beharra aipatzen du berriro ere, euskera euskaldunen mintzabide nagusi bilaka dedin ordea Euskadi bat behar dugu, bere buruaren jabe. Eta Txillardegik erora ere esan du Irlanda ogoan, estatu batekin agian ez dugu lortuko, baina estaturi gabe inolaz ere ez ez. Ideia hori, eta euskara batuaren beharra ere aseratik agertzen dela, estandarizazio bat beharrezkoa da, eta dialektoen dibertsifikazio ikaragarri hori ere ekiditeko euskara batua behar da. Eta bera horra ditu zen, eremu borroka politikoan eta borroka kulturalean, berak esaten duitza zitz, aseratik hasi nintzen borroka politikoan eta kulturalean aldi berean. Bale, diskursoaren berritasunari dagokionez, bueno, Anderrek aipatu du. EAJ-ren diskurso hegemonikoak jarraitzen zuen Aranaren diskursoen oinarri eusten, barrazaren garrantzia, gero hizkuntza pixka bigarren, gero aitzoleta bat, hizkuntzaren garrantzia ematen diotenak, baina nagusiki hegemonikoki arraza zen garrantzitsua eta erlijio egiten. Arraza hori erlijiok kristauaren eta garbi horren pean garatu behar da, eta hori, independentziari aipatzen du Aranak, baina, bueno, EAJ-an diskurso hori da nolabait nagusi. Aipatu nahi nuen baita ere, garrantzioa ikustea Txillardegiren garaian
frankismo bete-betean informazio iturrietara jotzeko izan zuten gaitasun hori edo, ez, edo kompromiso hori. Abertzale zarrak aipatu ditugu handarrak ere, aurreko abertzale liburutegietara jo, eta ezakin noren etxean dauden liburuak hartu eta irakurri, Frantses Lemon eta aipatzen ditu gerora, eta Frantses hizkuntzalariak, filosofoak, estrukturalistak, bai? Baina, kurioso da, informazio iturrietara ere, iristeko izan zuten gaitasun hori, ba, frankismo bete-betean, ez? Edo nola ere, esaten dut azterketa sakona egin zuen, norbait egin bat zuen, ez? Krudvik eta hauekin batera, beti ere. Euskal nazioaz, Euskarak hizkuntza nazioan duen egitekoaz, eta bar. Eta formazio eskola bihurtu dela ere esan genezake, Txillardegi bere garaiko teori hilari horiekin batera. Eta nik kokatzen dut esian ere Txillardegiren proposamen hau edo nazio auzialen lerrora eramate hau etaren diskurso iraultzailearen barruan. Izan ere, etaren diskursoak ekarri zuen baita ere hizkuntzalen lerrora ekartzea, akonfesionaltasun bat, hasieran personalismo kristau batetik baino gero marxismora eta hurbiltzea eta sozialismora hurbiltzea eta independentziari sekulako garrantzia ematea. Diskurso horren barruan kokatzen duen neurri baten ere hizkuntzaren hizkuntzalen lerrora eramate hori. Egia da gero, handarrak aipatu den bezala, 77an Txillardegik eta uzten du, uste duelako marxismo-leninismora gehiegi lerratzen ari dela eta nazio auzia gelditzen dela beti hori, klase auziarekin kontrasan horretan beti galtzen ateratzen dela eta hori, ba, imperialismo espainolaren nolabait marxismo oso epela dela nazio auziaren gaia. Eta orduan, bueno, ez du bat egiten hildo berriarekin eta bosgarren bultzarraren ondoren utzi egiten du eta. Orduan egia da hor, bere ala nolabait, nik esatu du nazio auzialen lerrora, baina bere ala nahiko ahul gelditzen da etaren barruan, saiatzen da noski eta bi binomio hori ez egiten, nazio auzia eta klase auzia uztartzen, baina egia da hor hegemonia horietan eta dialektika horretan askotan nazio auziarena ba, nire iritziz ere nahiko ahulduta egon dela ez. Eta ekarpen oso garrantzitsutzat hartu dut nik, bai diskurso mailan, Aranaren eta orduko abertzale, diskurso abertzaleari kontra jarretetzen dizkion elementu edirela tarteko, eta baita ere garrantzitsua praxian, toren epatuko pixka bat praxian zer hartatzen da. Izan ere, garai hartan, etaren diskurso hau, jenda, etare, Krudviken, eta barren, diskurso hau pixka saretzen da, edo jendarteratzen da, nola baita, mugimendua abertzalean, eta bateratxu datoz, Euskaren aldeko mugimendua, eta bar. Orduan, bilakaera labur bat eginez, esaten dut berro, eta marirogea amarkadetan Euskara aldarrikatzen da Euskal Herriko nazio hizkuntza gisa, ekinetaren kuadernoetan, etaren zutiketan horrela agertzen da. Irurogei eta marko amarkadetan nolabait jendarteratu egin zela esan dezakegu, eta bintzat Euskal Herriko eremu batean jakin, abertzale, mugimendu abertzalean, eta bar, eta hor sortzen dira ikastolak, alfabetatze eskolak, heldu jende pila bat joaten da euskalduntzera, hizkuntza galduen jende askori kontra esan hori sortzen zaio, testu inguru horrek bultzatzen du horretara, alfabetatzera, euskara berreskuratzera, ikastolak sortzera, ez doka mairu, kultur gintza, literatur gintza, bai, katuletza berria, guzti hori hor sortzen da euskara batuaren bilerak, orduan nik hori guztiak kokatzen dut borroka politiko, eta kekartzen duen borroka politiko berri horren testu inguru horretan. Gero iruita mar, laro gehi garna markadetan gertatzen damen hori, bada, politika erakundetzen mugatu jarritetzen ez da, zen, bueno, instituzio batzuk sortzen dira, eta horregia da, nolabait, simbolo abertzaleak, frankismoa edo franko hitzen da, eta nire mu publikora ateratzen dira, euskararen bumaz ere hitz egin izan da, eta nolabait, Eusko Jaurlaritzak, hizkuntza politika batzuk diseinatzen ditu, eta hasten da, hartzen du baita ere, hizkuntzaren aldeko jarrera, baina egia da aldi berean euskalgintza herri mugimendutuk sortutako dinamika bat zen, ez ordura arte. Eta hor sortzen dira holako kontraesanak, tirabirak instituzioen, ABAEK instituzioen eta euskal herri edo herritik sortutako mugimenduaren edo euskalgintzaren artean.
noski faktori soziolinguistikoak ere zuten laguntzen, ez euskalduntza euskalera nahi beste, mugimendua profesionalizatzen dijoaten gabe. Olako hainbat faktoreren boom baten ondorioz, ikusi genuen, laroge garra markatik aurrera pixka eta ahultzen joaten dela, bai euskal aldeko mugimendua, bai diskurso hura ere. Eta laroita margarren amarkadan, egia da, erabilera horre badaude ekarpen soziolinguistiko berriak, batxepetx tarteko ez da, eredu bezala, eta hor, erabilera jartzen da helburu, ze ordura arte gehiago zen, euskara ikasi egin bar da, euskara berreskuratu bar da, baina konturatzen gara, bai, euskara ikasten ari dira ikastoletan, belaunaldi berriak, alfabetatzen ari gara, baina ez badugu erabiltzen, eta hor sartzen da erabileraren ideia, eta hor egun oraindik indarra edo galdu ez duena. Erabilera dugu lortzen izatea guk nahi duguna adinekoa, eta euskalgintzak ere aldarrikapen berriak, antolatzeko modu berriak, euskal elkarteak sortzen dira, saretzen da dinamika oso interesgarri bat, 80ko markadan, baina kontraesanak ere sortzen dira mugimendu abertzalean, izan ere gaur arte iraun duela. Hor datoz ideia batzuk esanez, ba, independentzia eskuratzeko, euskara oztopo bat da, jokoazen jartzea indarra independentismoan, eta ez ezagun independentismo hori lotu euskal independentismoatekin edo independentzia sozialistatekin baizik eta pixkat edukiz kendu dezagun edukia eta sortu ezagun dinamika bat independentziaren aldekoa eta ordutik ona esan dezagun egia da euskaltasun hori eta euskaren aldeko indar eta kontzeptu hura pixka bat ahultzen joan dela esango nuke. Eta bukatzeko gaur egun goindargunea ahulune eta aukera eta mehatxuei dagokienez amia bat osatzeko, bueno, aipatuko ditut ideia batzuk eta nahi nuke gero bestela zuek erosatu. Indargunetan esan dezagun, ba, bertzaletasunaren diskurso aldatu zuela nola baite kinetak, Krutbik, Itxiardegi, belaunaldiark, eta euskaren berreskurapenaren gakoak ezarrit zituela nola baite horikoki, ne ustez? Testu inguru hartan, euskara eta euskal kulturen aldeko mugimendu bat ere pizten da, ez bakarrik noski, etak diolako hau baizik, eta etak dakarren diskurso iraultzaile berri horretan saretzen den mugimendu baten testu inguruan, ez da. Sortzen da euskararen aldeko, euskal kulturen aldeko mugimendu bat, jarrera bat. Ahultasunetan ez du helburua lortu, errealitate soziolinguistikoa erdalduna, nagusitu zaio teoriari, ez da. Ez da lortu nahi beste. Lortu da behar bada ikastolak sortzea, belaunaldi berriak ikastoletan euskaldunutzea, alfabetatzea, galduta euskara galduta zuen heldu gura asko ez euskalduntzea, baina gero dugu lortu nazio identitate euskalduna duen belaunaldiak sortzea edo hizkuntza erabilera hutsetik harago emozio batekin edo identitate batekin lotzea, ez? Aukeren artean, bueno, batxillardegik eta bere belaunaldiak ekarri zuen eskolari esker, ba, diskurso hura eguneratu daiteke, horra gonde daitezke ikerlerroak, ikertzeko leremuak, nola eguneratu dezakegun behar bada garai hartan ekarri ziren teoriaren muin edo zutabe batzuk, oso importanteak izan zirenak. Eta mehatxuen artean, ba, nik nire ustez aipatu daiteke zer mehatxatzen du diskurso hura. Ba, gaur egun ikusten da, nola baite, ba, lehen klase gatazka esaten zen horren arazo sozialak. Ba, arazo sozialak direla gaur egun diskurso askotan gazten diskursoetan ere hegemonizatzen ari direnak, ez. Klase gatazka garrantzia handi hartzen ari da, igual, bueno, ez dakit hori ja, ez da beharako utzizak egu, baino. Behar bada, badator bueltan berriro arazo sozialen hegemonia hori edo. Dan eraldetik, gero jarraituko dugu. Txera, eguardion, nire interventzioa batez ere jarraituko du batera berrien liburua. Nazio hauzia, txera, egin deskontatuak, liburua bertan oso interesgarria da. Postak alditu eta post ataloetan jasutzen dira txerrik eginiko idatzi ezberdinak. Lehenengo atala da auzi kulturala eta sozialaren arteko gatazka hori, edo dialektika hori. Bigarrena da arrazakeriaz, desnofobiaz, hirugarrena da kultur imperialismoaren aurrean, kultur internazionalismoa proposatzen du txiardegik, laugarregoan salatzen du genozidioa eta etnozidioa, eta azkenik oso harren atalean nazioa auziari eusten dio. Distantziarekin inakuritak ez gaur, ez da bida guztiak, adin bat dugu nontzat, oso urruti daude, eta ez ditugu bizi izan propiok igualeiago,
ba, gure gurasoi entzunda, edo, baina distantziarekin irakurrita, benetan, niri gaurkotasuna hundiko testuak iruditzen zaizkit. Pentsatu behar dugu, testu guetan topatuko duguna da, gaur egun dauzkagun zenbait gai politiko eta eztabaida politikoak. Adibidez, hemen topatuko duguna da, zientzia politikoetan klasiko badana, komunitarismo versus liberalismo. Tensio hau teoria politikoa dagoena presente gaur egun ere, testu hauetan oso garbi azaltzen da. Bere kasuan, pixo bat aurrera gau hitz egingo duten bezala, xe komunitarismoen alde egiten du nabarmen, eta komunitarismoen entzatez ziren ez garei onak, ba, kartuza da pixo bat oaitxak, horitza pixan duen ez da, ba, bat irudi, nazio hauzia termino etnikoetan, ba, atzera egin duela agenda politikoetan. Oroar, ikusten dana testu hauetan, daude testuak, ba, zoen ez, berroketan berroketan amarkadatik, ba, azkena 2006 arte, oan hartzen duna da, bere bizitza politiko guztia, eta ikusten da, koherentzia hori daukala. Txillardegiko oro armanten duzuen ideia nagusi hori, eta ez zuen aldatu, egokitu zakean demoraren arabera, baina oroar printzipio ideologiko eta politiko garbia zituen, hasiera batetik eta mailara arte mantendu egin zituen. Kontutan izan behar da, Anderrek esan duen bezalaxe, bera ez dala politologo bat, ez dala pentsalari politiko bat, dagoena da, ez da hori da politiko bat erdian, eta ez da politiko horren erdian idazten ditu ba, artikulu hauek eta idatzi hauek nolabait ere defendatzeko posizio nazionalista batzu, inkluso berak ere momentu dut atxatuna, etnikoak, enizistak, posizio enizista batzu. Bueno, gatozen pixka bat, ja, aurkezpen hori pixka bat egin da, gatozen azterketara, eta nire ikuspe egiten goeta azterketa kritiko bat, alde positiboak eta gutxuneak detektatu. Denborak nik uste arrazoi eman diola gai bizpailu gaietan gutxenez Txillardegiri. Lehen goa, Txillardegik egiten duena da, Euskal Nazionalismoaren modernizazio bat. Modernizazio berantiar bat, zinez, ze modernizazio mota hori Europako beste zenbait herrialdeetan gertatu zen dagoeneko 20. Mende hasiera. Gurean 20. Mende haren bigarren partean ematen da eta ematen da batez ere Krutbi, Txillardegi eta barren eskutik. Zein da modernizazio nagusia definitzen? Etengabe agertuena. Zentroan jartzen da hizkuntza. Nazioaren ezaugarri nagusia hizkuntza izango da. Eta hor arrazoia eman dio ze 60-70 urte beranduago ze ikusten dago. Gaur egun mendebaldeko herrialdeetan, nazioak bereizteko daukagun ezaugarri nagusi eta gero ezta gehiago ia bakar esango nuke hizkuntza. Orduan alde horretatik orduan autua logikoa zan, berandu iritsi ginelako horretara ere bai, baina indartu egin da berak defendatu zuen posizio hori. Elementu zentrala beraz hizkuntza. Beste elementu batetan ere, nik uste arrazoia izan duela, eta hori igual pixat horreago berriro esplikatuko dut, sakonago, baina gatazka hori dagonean auzi nazionala edo auzi sozialaren artean, zein lehen etxi. Bere autua da esplikatzea ez direla txampon beraren bialdi. Argi esan dezago, hori da bere ikuskera. Eta nik uste zuzentzegoela. Denborak erakutsi dugu zuzentzegoela. Ez dira independienteak. Auzi nazionala eta soziala. Berak ez du esaten independienteak direnik. Esaten duna da autonomoak direla. Eta nabarmena da, auzi soziala konponduta ere, auzi nazionala ez dagoela zertan desagertu beharrik. Eta hori da berak azpimarratu nahi duena. Gero, esaten du autonomoak direla, baina liburuan bertan, esplikatzen du pasarte batetan, eta burri ezak zute, nola bere ikuspegitik, auzi nazionalaren garapenerako oso importantea da auzi soziala. Eta gainez, hasieran dago, hasierako idatzian dago, bera esatzen duena da, klaro, herrialde batetan edo nazio batetan, aurkitzen bat imagun nazioa, klase soziala gatik sakonki erdibitua, pobre eta beretzen artean diferentzia handia baldin baude, nazio horren eraikuntza ez da posible. Eta horrek lotzen du nazio eraikuntza
hauzi sozialarekin. Dena den, bere borroka ipatu izalaxe, izan zen urteetan, demostratzea eta banolaitera hauzi soziala eta nazionala, biek autonomia dutela. Naiz eta egon, elkarren artean, loturak. Hizkuntza, beraz, zentrala. Bere ikuspegitik, aipatu dugun bezalaxe, eta bere buruari deitzen dio momentu batetan endizista. Argi esaten du. Ez du ez dutatzen. Bere ikuskera nazionala etnikoa da. Eta etnikoa izateak, esan nahi duena da, honitzak ondo aipatu duen bezalaxe, Irlandar bidea adibidez alboratu egiten du. Hori berarentzako ez da nazioaren alde egitea. Ze berarentzako nazioaren alde egitea da hizkuntza defendatzea. Ezaugarri guztiak defendatzen, baina nagusiki hizkuntza defendatzea. Gaur egunera, baldin bagatoz, ze ikusten dugu. Beak esaten zuen hori, nire ikuspegitik, era bat betetzen da gaur egun. Hizkuntzak, momentu batetan, une honetan barkatu, hizkuntzak nazio bati ematen diona da oinarria soberanoa izateko. Ze gauza da estatua izatea, eta beste gauza da soberanoa izatea. Soberania edukial izateko, hizkuntzak babestu egiten gaitu kanpo esku hartzetatik, kanpo esku hartze kulturaletatik. Adibidez, pentsaren ezake Irlandan. Beran aipatzen du, txerrik aipatzen duen adibidea da, ez du liburuan ez da zehatz mehatz aztertzen, baina Irlanda ikusten baldin badago, Irlandan zenbatera ino da soberano. Hitz egiten da hizkuntza da, ingelesa, kontsumatzen dira telesailak, ingeles ez dira, gehiengoa sobronik arrasuma batuan eginak, egunkariak edabideak telesailak, orain jik da Dublinera baldin mazoazte, ba, Chelsea eta Liverpoolen artean derbia baldin badago, ba, muturk egon daitezke Dublinen, garagardo batzuen ostean. Horrek zera dira ez den du. Zenbatera ino da soberanoa, Irlanda. Bueno, soberania gradu bat izango, baina txikia. Orduan, badago, gaur egun 21. mendean korrelazio zuzen bat, hizkuntza propio bat izatearekin, eta hizkuntza horrek hegemonia lortzearekin, gure nazioarentzako soberania egikaritzeko testu inguru bat sortzearekin. Beraz, alde horretatik, nik uste, orduan ere, bera, nik uste berak ikusi zuela, baina gaur egun nabarmena da. Eskozia independizatuko balitz, hiriburu kulturala eta kulturaren bitartez dominio politikoa dator, Londres jarraituko luke izaten. Seguro, ez da dudarik. Beraz, berak esaten duenean, 91. garren horri aldean, esaten du, nazio ardatza hizkuntzan ikusten dugu. Ez dago buru jabetzarik nazio hizkuntzari gabe. Soberan, momentxo bertan esplikatu betena, berak idatzi zuen, orain dela hamarkada de jente. Euskadi ez da askatua, inoiz izango, euskalduna ez bada. Akaso independientea izango da, akaso estatua izango du. Baina askatua, soberanoa, nekez. Hor ere beraz, Txillardegik, nire ikuspegitik, asmatu egin zuen. Gero, liburu honetan ikusten dugun elementu importante bat ere da, aipatzen genuen eztabaida hori komunitarismo eta liberalismoaren artean, ez da? Niri oso interesgarri egin zaita, zaidana, 21. mendetik irakurrita. Ze aurkitzen dugu 21. mendean, nagusiki orain ikusten duguna da, baudela nazionalismo batzuk, ezkerrekoak ziren eskumakoak, baina nagusiki esan dugu eskumakoak, burua itxatzen ari direnak, eta eztabaidatzen ari direnak liberalismoarekin. Eta munduaren ikuskera individualistarekin. Txillardegiren autua garbia da. Berak argi eta garbi esaten digu, irakurriko dizu eta malagarren horri aldea, Euskal Herriaren kontra esan nagusia, herri eta nazio gisa, nazio identitateen auziari dagokio. Gainerako guztia, bigarren planoan jarri behar da. Zergatik, esaten hori. Zer ikuspegitik, hau da, guretzako zaila da, eta honek, seguruenik ematen digu, azaldudan preokupazio horren erantzuna.
gaur egun mundua bat ezen mendebaldean da individualista, liberala, hedonista, eta zago pentsatzen termino historikotan. Beraz, nola, gure ardura nagusia individuala dan, auzi sozialak garrantzia izan dezake, niri individualki eragiten ditan artean. Horregatik bilakatzen da lehentasun bat. Karo, Txillardegi planteatzen duena da, auzi nazionala konpondu zen edo Euskal Herria askatu ezean, aukera hori desagertu egingo da. Hori agortzera doa. Auzi soziala nolait ere biti egongo da presente. Horregatik esaten duena da, ez dukatzen auzi soziala, baina ez duena da, auzi nazionala orain jolasten da partidoa da. Ez da bihar jolastuko da partido bat. Eta auzi soziala ba, partido hori beti dago presente. Kao, ikuske hori zer da? Komunitarioa. Komunitarista era bat. Zure bizitza ez dago kizu zuri. Komunitateari dago kio. Autua da historikoa. Herri baten historiari begiratuz. Eta nola baiteren, berak ere esatzen bezalaxe, eman da atorkizu. Eman da atorkizu horregatea okazu identitate bat. Ez da aukera, aske bat. No, termino hauetan ikusten duguna da, gaur egun ez da bai dago oso presente dagoela. Gurean ez. Gurean ez. Gurean nagustu da ikuskera da, ba, internazionalista, ja ez termino marxistetan, internazionalista termino liberal, globalistetan, eta individualista. Baina munduan ez da bai dago oso oso presente dago. Europan presente dago, eta ez bakarrik Europan. Indian ere bai, Txinan ere bai, eta beste munduko herrialde askotan ere bai. Nik esango nuke, gero amaiera hon igual zehose aurreratuko dut, posizio hartzea zaila da, zer gero, era dikotomikoan aurkeztu ditut, ez da, eta berak ere era dikotomikoan aurkezten ditu pixka bat. Normala da, ulertu behar duguna da, beha dagoela ez da bai da politiko batean. Eta dagoela da, ez da baiatzen nagusiki ikuskera internazionalista, sozial, imperialista da dutenekin. Eta ikuspegitik, esatu dutenak lehen estu egin berdala, auzi soziala, eta auzi sozial hori lehen estu egin berdanez, genozidio etniko egin berda. Eta gauzaia horretan, ba, era dikotomikoara aurkezten dira gauza hauek. Segurenik erantzuna ez da dikotomikoa. Ez da dikotomikoa, baina niri arduratzen hauena da gurean nola gutxienez ez den problematizatzen hau. Problematizatzeari utzi diogu. Erantzun magikorik ez dago horrelako kontutan. Baina gutxienez problematizatuko gabeno, ba, aurre ingo genioke dagoen erronkari. Ez dala txikia, nazio bezala. Bale, hori pixka bat, pixka bat komentatu dut, eta aurrera txaldera, kondikan, zatu honez bigarren atalean, pixka bat, da arrazakeria eta xenofobiarena. Eta honek konektatzen du, baitere gaur eguneko ez da baidekin. Ze, Txillardegi defendatzen duena da, ba, Euskal Herria ez dela xenofoboa, ba, razistagoa, beste duzen herri alde baino. Azten da, justifikatzen, bueno, justifikatzen ez esplikatzen, Europa oso gara jartan, ez da behar zaukan, unean, iruro gaita marrarren amarkada, Europa herri alde gehienak oso razista direla eta xenofoboak. Eta bera, kontutan hartu da zute, exilioan urte asko eman zituela. Kanpoan, eta berak esplikatzen duen bezala xe, ere etorkina izan naiz, nana bilatu eta ikusi ez, ze gaitzespen sortu dudan, etorkina izateagatik. Eta ze arazo izan ditudan ere, lana topatzerakoan espainiol bezala izendatzen inutelako. Zenen herrian hartatzen da ez da bai dago. Euskal Herrian, irurogei tamargarren amarkadar arte, etorkinen gulde desberdina datoz, industrializazioarekin lotuta. Eta hor dagoena da, honek daukan efektu politikoa. Izan zeken efektu politikoa. Berikus begitik, arazoa da. Etorkinena, zehazken batetan, etnia, eta etnia zentrala, gure elementu zentrala da, hizkuntza ahultzeko aukerak sortzen ditu. Bat ez gainez datorkigu, etorkinen kopuru ondina, ez da du espainiarti datorrelako. Eta beraz, gaztelaniarekin datoz, gaztelania dagoeneko ja hegemonikoa denean gurean. Oroar, Euskal Herrian, eta ez herri guztietan, baina behintzat hiriburuetan, bai. B,
berak zer esplikatuko du? Bueno, esplikatuko duena da, Euskal Herria behar duena dela planifikazio demografiko bat. Interesgarri dut zait, zer badirudi ere, elementu hau dagoeneko gurean ez da gara existitzen. Euskal Herria oso nazio txikia da, eta planifikazio demografiko bat behar du. Eta ez dago esaten ari bere terminoetan defendatzen ari naizenik. Eta baina ez, gara desberdinak dira, ondo desberdinak dira. Horregatik, batez ere, liburu honetatik, nik ateratzen dute, irakaspenik hoberena da, hemen gauza asko problematizatzen direla, ematen diren errezetak. Batzuk ez dira, gustatzen beste batzuk igual bai, baina arazoa ez da inbeste errezetak. Arazoa da, nola utzi diogun problematizatzeari nazio bezala. Gure planifikazio demografikoa ez da existitzen, oso zarkituriko herrialde gara. Eta gero, berak salatzen du, momentu batetan, noski esaten duna da, eta garbi uste duna da, ez dara, arrazista, ez da xenofoboa, inondik inora. Baina gutxiago bere ere, etorkinen jatorrekoa izan dere bai. Baina, egiten duena da gauza bat logikoa gana, eta ez da bai dau, momentu honetan, mundu osoan dago ere bai. Eta irakurri nahi dut, abertopatzen deten, buenismoaren kontrako zitatxo bat irakurriko izuket. Berrogeita margarren horri aldean dagona. Eta da, tan absurda e inadmisible es la idea racista de que todos los vascos son buenos y santísimos varones, como la idea no menos racista de que todos los inmigrantes son, casi sin excepción, un modelo de internacionalismo, de respeto a lo vasco y de voluntad de entendimiento de nuestros problemas. Claro, llegar de esta política, Aribat, es algo tacticismo. Eta inkluso esango nuke ere, ez dago estrategia pragmatiko bat irudikatzen. Dagoena da problematizatzen. Problema hori existitzen zen, eta existitzen da. Eta egun, gainez dakizute, leku askotan honen inguruan hitz egiten dala, eta ez da bai da politikoan zentrala bilakatzen ari dela Europan, nagusiki. Hori gertatzen baldin bada estatu duten herrialdetan, zer ez da gertatuko estatutik ez dauken, nazio batetan. Baina gurean, ez da hitz egiten ez da problematizatzen. Baskotan daukadan sensazioa da, erosi dana dela internazionalismo naif, buenista bat, guatxipiruli bat, nazionalista, ez duena nahi izan, globalista dana, eta batez ere dana da, oso individualista eta hedonista. Berak zer, aipatzen du beraz, planifikazioa, buenismoaren kontra egiten du, balorean jartzen du etorkina askok egiten duten lana ere euskal ikasteko eta euskal nazioa defendatzeko. Eta egiten duna da, bale, hau, ba, sobrenik, igual harretu zaitzue, baina, zaitue barkatu. Baina, berak esatun da, euskal du, American first, euskal dunak first. Jari egiten du, idatzita dago. Lana leheneko bertako entzat. Eta gero, lanpostu guztia betetzen direnean, ikusiko dugu kanpokoak behar ditugun edo ez. Bueno, behar bali baitugu, ekarriko ditugu. Bai, Trumpen diskurtsoa da. Dura egua da. Bueno, beste gara ibateko batean idatzetakoa da, ez gertatzen. Horik ide, jakin behar dugu ere, ba, zintzen, Txillardegiren pentsamendua, Txillardegi ja dagoeneko pentsatzen zuen, estatu bat izango balu bezala, xe. Dena den, askotan, niri ere graz egitetik momentu enten agertzen egin artean, inkesta guztiek esatu dutenaren arabera, bai torkinekiko, irekin agira, bla, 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 buenismo oso nahiz bat da. Imaginaz ez zuten Nigeriak, 2040-marrenako izango ditun da 40 milioi pertsona. Eta, berrunda horreita mar barkatu, gehiago, zeia, egun da piko dira. Imaginaz ez zute, inorrez da legala, ilegala, mugarik ez, nazio txiki batekin azkar bukatzen da. Dita. Hunek ez du esan nahi defendatu behar direnek Trumpen posizioak, eskuin muturaren posizioak, eskuin populistaren posizioak, baina grazia egiten ditena beste behin ere da, arazoa problemak izatzeko gai ez garela. Arazoak dauden lekuan. Hori nola kudea du. Eta beraz, zesaten du gainez. Zesaten du Txillardegik. Gure arazoa ez da torkinekin bakarrik. Bigarren mailako bat ezela ere jartzen, no? Torki
batzuekin arazoak egon daitezke edo ez, batez ere ez dauzkagulako tresnak kudeatzeko, etorkinen isuria. Baina, zein da arazo nagusia Txilardegirentzat? Instituziotan eta euskal gizaroaren euskalduntzan datzen. Osa, ba, momentu hortan gizarte, da, iatztago, momentuan iatztazagon bezala, gaur eguneko euskara izango litzateke, instituzioen eta euskal gizartearen euskalduntzan, euskalduntasun graduan, dago arazoa. Ez da, alde batetik estatu falta kudeaketa egiteko, planifikazio demografikoa egiteko, eta bestalde dauzkagun erakundeak ez direla euskaldunak, ez dutela funtzionatzen, txip euskaldun batekin. Gau, alaire honek badauka, hau da, pixkat bere ikuskera. Daukan arazoetako bat Txilardegin ere ikuspegitik da, bere ikuskera etnizista. Saiatzen da lotzen, Europako beste zenbait, korronteekin, ez da, inkluso, ba, moetore batetan ere abiltzen du, identifikatzen da, ba, koloniekin. Baina, karo, errealidadea da, nazio bakoitza bere ezaguarriak ditu. Eta nazio bakoitza da, babel dorre horretako, handerreke bat zuen babel dorre horretako, aberastasunaren parte txobat, propioki desberdina dalako. Claro, hori horrela baldin bada, nazio bakoitzak bere errezitak behar ditu. Eta bere egoerari behar dira horre. Zegartatzen da, normalean, dauzkagu bi eredu nazio eraikuntzarako. Bi eredu ideal, gero realitatea bat egun astua. Zein da bat? Ba, frantxesa, handerrek, esplikatu duena. Zer dago lehenengo? Estatua dago lehenengo. Eta estatuak zer egiten du? Gero, nazio kulturala. Kulturala. Eraikitzen du. Estaturren baitan, dauden herritar guztiak hartzen ditu, eta hor uniformizazio politikak egiten ditu. Eta nazioa eraikitzeko modua noiz izan zen nagusi 19. mendean. Eta 19. mendean, demokrazia eta giza eskubideak zaintzen ziren? Ez. Nola egiten da? Nagusiki manu militari. Armada, eskola nazionala, funtzionario publikoak, bigarren modua zein da? Erakundetu gabeko talde etnikoa baldin bagara, nola identifikatuko dugu elkar? Ez daugarri etnikoen arabera. Ez daukagu erakunde bat identifikatzeko erakunde horren baitan bizi direnak. Eta gero hor, nazioa eraikitzeko eta berre eta berrelikatzeko. Claro, hor, gertatzen dena da, nazioek normalean berandu gure ekitzen direla. Orban, zeiten dute lehenago identifikatzute nazioa, eta gero estatua lortu nahi dute. Azkenean bietan emaitza gutxi asko antzekoa da. Eta bere ekitzeko mundu oso desberdina. Ikuste duguna da, estaturi gabeko nazio asko lortzen dutenean estatua, hogei garren mendeko testu inguru bat dutela. Lortzen dutela, eta gero, beraiek nahi dituztenean jarri martxan uniformizazio politikak, nahi baldin bada, aniztasun etnikoren kontrako politikak, orduan ja, bueno, arteatzen da komunitate internazionala eta esaten dio haizu. Eske, hemen demokrazia giza eskubidea zaindu behar dira, gero, zure garaian egin zenuen uniformizazioa, eta horrein nik da dagoeneko ezin dut egin. Bueno, hori da pixkan, dauden bi ereduak nazioa eraikitzeko. Nazioa eta gero estatua eraikitzeko. Zagartatzen zaio Euskal Herriari, eta hori hor pixkan ikuste, utxe egiten du. Txilardegik. Euskal Herri ez da batarekin lerrotzen ez bestearekin. Horregatik bera jartzen dizkiguna dibideak, zein aipatzen du, Azpeitia, noskizatzu aipatuko dutera. Zegurean, ez da bata ez bestea. Eta bata eta bestea ez dagoenean, ba, harreman dialektiko batekin segatu bergea gauza oso desberdinak eta heterodoxoak egiten. Eta behar dugu hizkuntza zentroan jarri, eta behar dugu PTV, Pueblo Trabajador Basko, horren bitartez jende asko sardadin euskara ikastera eta euskal nazioaren parte sentitzera. Eta horretan, ba, behar ditugu ekilibrio oso zailak. Baina, errealitatea gurean, hizkuntza zentrala izan da, estaturik izan gabe, egia da elkarri identifikatzeko elementu oso importante bat, dala hizkuntza, ezaugarri bat. Baina beste elementu bat da gu nola baitere, ez gara Letonia, ez gara Estonia, ez gara Txekia, ez gara Eslovakia. Gu erakundetuta egon gara,
bintzat egoaldean bai. Foro aldundiak bitartez. Eta horrek egiten duna da, euskal kasua nahasketa bat izatea. Eta ez gara, bera, jesatzen da momentu batetan zergatik ez dauka ba, paisus katalanzen dauka zentraltasuna katalana. Ez que paisus katalanz da mapa linguistikoa. Euskal Herriko mapa ez da linguistikoa. Horregatik paisus katalanzen, dagola Frantxa del Pumen, Aragoan, Elkartxe, Murtzian, eta ez dago Baletzeko elkarte erkidego autonomo guztia. Kampuan uste dituzte, erdal iztunak diren lurraldeak. Gau, eske gure ez da hori, gurea da hori eta bestea, biak, bien arteko konbinak eta bat. Eta maitzeko. Euska bat luzatzen egin eizela. Biminutu, bale. Falta botatzen ditut ere, badidez bere azterketetan, ba, aldagai geopolitikoa, gauzak esplikatzerakoa. Baina normala da, esan, ezin dakiok eskatu berari, berak egin nahi iztuena. Eta da, gona, ez da baida batetan eta defendatzen egia posizio batzuk, beste batzun aurrean, ikusi dugunean denborarekin, hain zuzen ere, ezkerreko politikak hobekien defendatzen diren lekuetan, eta bizirik mantentzen diren lekuetan da, ezkerra lekutua dagoenean nazio batetan, herri batean. Internazionalismoa pasatu da marxismotik neoliberalismora erraztasun ikaragarri batekin. Non gelditzen dira ezkerreko politiken gobernu erresistenteak? Hain zuzen ere nazioarekin identifikazio handi hartu duten proiektu politikoek. Eta hori ere ikusi daiteke. Etxe jarregiren liburu honetan, garbi ikusten da batzutan, eta berak dionaren arabera kontu zibili behar dala, ezkerreko bezala identifikatzen pozizio sozial imperialista internazionalista horiek. Eta epatu bezala xe, horiek desagertu dira. Azurreko eskorpa bezala xe, urean. Horain, ezkerra indartxua da lekuetan nazioarekin identifikazio importantea dauka. Amaitzeko geopolitika bat utopo da faltan, eta gero, egia da, ba, herri asko zitzen, gara jartan etzen esitzen internet, eta txiarri sekulako lan egin zu, munduan zehartzen etnia eta nazioen ezagutza zabaldu, ikasteko eta zabaltzeko. Gartatzen gara da, bere posizio indigenista, por zerto, posizio indigenista da gaur egun ere defendatzen gutena, esku muturreko talde asko, ja. Bere posizio indigenista horretan, defendatzen ditut, ba, tribu guztiak, etnia guztiak, claro, kontraesanean erortzen askotan, azkeneko kapituloa oso zaguratxoa da. Eta horrek emokatu dut, eh? Ze, azkeneko kapituloan, sartzen da erabakitzesko bilera enkontra, eta nik uste badula razoi puntu bat, eh? Eufemismoa bat ikustean beste. Baina nor, berak dioena da, azkeneko bakarri bat, momentu bat, hartu batzen dut, eh? Oso interesgarria, hitzaitzik ikusten azkenean diskurso indigenistak eta indizistak etnietan oinarritzen dena. Osa, nola baitere esateko munduan nola sotu barko litzateke estatuetan dauden bezain beste etnia, dauden bezain beste etnia ainako estatu beharko genituzke. Eta hori da bere posizioa, hori da defendatzen duena. Hori ez da jasangarria. Ze orduan adibidez, Georgian, bau de beste eskuntza batzu. Georgian esbanik era dago. Georgian migreli era dago. Zingo dugu orduan. Migreliera defendatu eta migrelia estatua defendatu. Bideragarria da Georgia hiru lau estatutan zatitzea. Berak, momentu batetan ere, Vietnam eta zitze egiten duenean, zedo, hogeita marretnia jasotzen ditu Vietnam eta proiektu nazionalistako hogeita marretnia definatzen ditu. Ba, ez da beti behar etnia bat, berari batzutan eskapatzen zaio, ez da. Baina bukatzeko, hau, aipatu nahi nu, topatuko baldin badet, ezkerreko realetan bai. Adibide polita da. Ametxak, ametxak. Bai, erabakitzen zu dira. Erabakitzen zu dira. Berak zer esaten du. Autodeterminazioa herri guztien eskubidea dela.
Hau da, etnia, etniako, berak aipatzen du portzatu nik nire tesian, joan behar izan nintzen, egungo autoren gara, definitzeko zer dan etnia eta nazioa. Txillardegik, nik tesian jasotzen moduan, egin zuen, berroaiten barru telenago. Hori bada gure akatzetako bat nire zera dutan ez dugu irakasten, ba, gure autoreak ez dugu irakasten behar bezain beste. Zer zaten du berak, barruan, autoterminazioa, etnia, edo, nazio, etnia da, azkenean da, kontzitza politikoa hartzen duen, etnia bat nazioa. Berak zer zaten du, autoterminazioa beraz, etnia guztietzat. Baina hor da garrantzitsu bat. Herriek dutela autodeterminazio eskubidea, ez eskualdeek, ez auzoek, ez provintzia puskeak. Eta artikulu berdina, aurrera jarraitzen dugu, autodeterminazio referendoa berezi batez obratzen da, eta esaten du, esaten momentu batetan, autodeterminazio referendoa berezi batez obratzen da, eta autodeterminazioa autodeterminatzen den sujetua herria da. Eta bukatzen du. Egun, Montenegroko adibidea badugu. Batere goxoa izan ez diren serbiak berak eta solanak bedinkatua. Balegoke honetaz zer esanik eta zer ikasik. Eta hemen ikusten da papeak daukan gabezietako bat etnia eta herriekin. Montenegro, adibidea edea, beak esan duena. Hau, zoek, provintziek. Montenegroarrak, historikoki, leburuari, ditzen dute, superserbiarrak. Izango dirateke Nafarroa eta Gipuzko arteko nasketa bat bezala. Montenegroarrak, itzaiten dute, serbieraz, Montenegroarrak ortodoxoak dira, igual-igualak. Hemen txe, jartzen dira zuar gazkitzu bat ordo katena. Bukatziko, bai, edakate... Bai, gara bai, gara. Montenegroko azeneko erregeak, eman zio Nikola Teslari, sari bat. Nola, agurtzen du Nikola Tesla, gu serbiarrak arro gaude zutaz. Hain zutzen ere, faltan botatzen detena, bere lanean da hori, aldagai geopolitikoa, lekuz, ez da agertzen, ez da lekuz, ez da agertzen aldagai geopolitikoa, eta sezesioa, independentzia, gai oso geopolitikoa. Bale, eskerrik asko hirboi, Asierri Andarrita Monitzari, eta orain galderetako eta ez da bilarako txanda da, beraz, aprobetxatu bestela hiru hauek hitz egiteko ondia dute ikusten duzuen bezala, eta bera lasiko dira euren artean, ez da bai da. Itzartzeko hori bai, nola karragatzen ari diran, eskatuko dizudana da mikrotik hitz egitera orduan atxatuko naiz. Eta zurik lehena izateko, baina onde jala okuta diazu antxora ez izut erantzuko hasier erabakitzeko eskubiaren inguruan, ze pena izan zen aukerarik ez dukitzea txilarri erekin solasteko gai honen inguruan, ikustet hor badagola kontzeptu berri bat sortzen ari dena, eta autodeterminazio eskubidearen eufemismoa ez dela erabakitzeko eskubidea. Eta egia da zuke aipatzen duzu nildotik eta Ferrarreke joren eta Jaume Lopezen eta hauen lanetan ikusten dela neurri batean erabakitzeko eskubidea dela autodeterminazioa eskubide komunitaristaren berzio liberal anarkista bat, ez da. Azken finean, banakotik hasten da erabakitzeko reivindikazio hori grina hori eta gero apurka-apurka banakotik auzora, herrira, eskualdera eta estatura egiten. Ez da, egia da hor kontzeptualki badagola hor garatzeko eremu bat. Irutzi zait, zoragarri izan dela maia. Iraganetik nondi datorre, nun kokatu Txillardegi, bere gaurkotasuna bere momentuan, batez ere bere hasierako hastapeneko lanak egiten dituenean, eta gero gaurkotasuna. Ni gaurkotasunaren inguruan neukan gaurkotasuna, da batez ere etorkizunera begirako erronkak nola planteatzen dituen, eta seguntura hor faltan botatzen duzun problematizatzea. Gai batzu problematizatzea, eta mai gainean jartzea bilurri gabe, eta buenismoan edo pentsamendu naif horretan erori gabe. Argi dago, nolait, euskara gintza eta euskal gintzaren artean igual berizketa bat egitarra dagoen, ez da. Egia da, berak euskaran jokatzen dula erdigunea, euskal gintzaren erdigunea, baina agian, bereiztu behar dela eta izuzen ere hori dala guk kudeatu beharreko tensioa, ez da.
euskaragintza gauza bada, erdigunean jarri bar da euskaragintza, euskalgintzan, baina euskaragintza eta euskalgintza ez da gauza bera. Ez da gauza bera, neurri batean, euskaragintza egiteko ere politika publikoak garrituzulako, ez da bakarrik konpromesu personala, ez da bakarrik euskaraldia, ez da bakarrik banakotik konpromesu bat hartzea, bezik eta politika publikoak garrituzula euskaragintzan aurrera jotzeko, eta politika publikoak egiteko eremu demokratikoan gehiengoak garrituzu. Eta gehiengoak lortzeko ezin diozu erabateko lehentasuna eman gutxiengo linguistiko bati. Horrek esan edo gutxiengo linguistiko hori lotu behar dezula beste borroka batzuekin, beste reivindikazio batzuekin. Eta zentzu horretan Txillardegi gramtxiarra esango honuk edala, ezta? Guretzun ezagutu gure aimaiteko dugun restolak lau, baina azken zuen artikulazio hegemonikoen funtsan ikuset badagoela hor Txillardegiren lan askotanik. Hori pixka bat sarrera txapa hortaz aparte, galdera konkretuago bat pixka bat ez ere kontraesanetan, ez da kontraesan eta problematizatzean pixka bat kokatzearen ekarpena. Esaten dugu artikulatzea, da hori oso, bueno, hain zuzen ere tensio hori kudeatzeko modu bat, soziala, nazionala, feminista, ekologista, osatze punturaino, euskal gintza edo euskara gintza, hobeto esan da, bilakatu daiteken ardatza borroko aio guztiak lotzeko, ez da. Feminismoak argi eta garbi azken urteetan egin du lan itzela horren inguruan eta hor badaukagu ja mugimendu bat oso antolatua klabe horretan, ez da, da bueno, ba, jakinetik egiten ari den lana edo azkeneko ekarpenak, Balore Agirrek eta Idurre Eskizabelek eta inbatek egin duten lana, nik uste esanguratsua da, ez da. Hor arrakastak ez du hain zuzen ere hori kolokan jartzen. Eta arrakasta esaten duanean da, Martxoak 8ko mobilizazioetan eta feminismoak iratutako mobilizazioi eta ze punturaino nabaritu den euskararen ukatze nabarmena eta oso esaguratsua, ez da. Eta bueno, ze punturaino ez dugun jo behar arrakastara edo bai, edo zein da gure norabide politikoa, ez da, arrakasta gehiengo oso zabalak lortzea horrek suposatzen duenarekin, batez ere euskara gintzari suposatzen dio. Zuma lima zaitzu igual, erantzun nahi tarte eskina horretik anezakit beste norbaitek, baina diulen eta kompainiak zerbait ditu nahi duzuen edo, aprobetxatu, diletu gogoekin diulenek bai, bueno, partortu. Bueno, da, beste galdera bat baina, basuak eratxotiko denak batera, edo, bueno, aipatu duzu politika, zuk aipatu duzu politika ezkertiarrak egin dituztela ba nazio sentimendu bat edo sortu duten estatuek, ez? Ba, nik ikusi dudana da politika ezkertiarra ba estatu komunistek egin dituztela gehien bat eta estatu hauek daudela oinarrituta nazionalismo politikoan Leninek eta Stalinek puntu bateraino identifikatu zutenean. Eta ez dakit, ze puntura nio zu, Txillardegi daukan nazionalismoek niko hori, estatu ezkertiar batean muina izan daitekeen. Bai, bueno, baino, egin eta gero zabalduko gutxenda ez da baiarako. Ba, eskerrak ematea hori oso zentez gari egitu zait, bikaina da, horrela plazerra ematen du unitzitatera tortzea. Asko harritu nahoena da, Trumpe, Asier Blasek, Trumpe eta Txillardegin artean egin duen aipamen hori, ez dut ezagutzen Txillardegiren testu horren zatia, eta ez dudalako ezagutzen, baina ez nahiz gai, ba, pixkat, ba, erantzun oso borrilo bat emateko, baina oso ezberdina da, lehen esan dugun Babeltorre horretan Trump zetokitan dagoen eta Txillardegi zetokitan dagoen, ez da, Trump da estatuetako burua suntxitu dituena dozenaka herri lapurtzen diena gaur egun bere errekurtso naturalak eta azkibisteko aukera herri pila batei eta eragiten duena ere emigrazioa, ez, emigrazioa zerbait oso naturala da, oso humanoa da, baina horretaz hain Trumpek hori eragin egiten du.
eta Txillardegi, jo, herri oso txiki zapaldu batetako militante bat, ez? Eta gainera, etorkinen inguruan izo kontzeptu ezberdina direla, agien ez Txillardegiren gan, baina bai, etak egindako nizu ez egin duen ekarpen handienetarikoa gure herriari. Guk ingelesez oso ondo ikasita ere estatu bat eta joaten baldin bagara, emigranteak izaten jarraituko dugu gure bizitza guztia. Ez baldin bagara olako aperatxo oso ondiak, jaituko dugu emigranteak izaten ez. Eta aldiz, ni uste dut, etorkin bat Euskal Herrian, Euskaraz ikasten duen unean, etorkin izateari ikusten diola. Hau da, PNV-ren zat, nazioaren bizkarrezurra arrasa zen, eta aldatzen du hori, eta nazioaren bizkarrezurtzat jartzen du Euskara. Eta ez dakit ikusi duzuen, baina, bueno, behar dela jarriko batzuk, hartu zen, nola Euskal Herrian doen etorkinak, joaten direnean inmobiliarietara, zelako arazoak izaten dituzten, ez direlako txuriak, ez direla bertakoak, eta barez, zelak esan batzea jartzen dizkieten, ez zen dire etorkina, bera haien gaztelera aldera besarekin, bilatzen aberetxo bat alokatzeko, niko mentzituta nago, etorkin hori Euskaz hitz eginda, sartuta inmobiliaria horretara Euskaz hitz egiten, ez ditura arazoak izango. Nireteko hori horrela frogatu nahi dut, nire ustez, etak egindako ekarpen ideologiko horren gatik, etorkina Euskaraz ikasten duenean, etorkin izateari usten diola. Eta besterik ez? Bale, beste norbait egitza hartu nahi dut, bai, osako dut zuen usat. Galdetu nahi diot, azken ponenteari, zeba esan duen, hizkuntza batek ematen duela buru jabetza, eta zebatik ematen dion garrantzia hizkuntzari, eta adibidez ez estatuak ematen duela buru jabetza hori. Hori interes desberdinak eta borroka desberdinak lotzen, baina horrek ez dukentzen Txillardegik egin zuen ekarpena, hau da, zentraltasuna ez du inoiz izan Euskarak, eta oro argainez ikusten duguna da, urteak aurrera ginela atzera egin duela. Nik seguro nago 1970-aren hamarkadaren amaieran Euskal Herria independente bilakatu izan balitz, Irlanda izango ginatekeela. Egun, euskararen egoera hobea bada, 1970-aren hamarkadan baino, segurenik da, kontrafaktiko bada, ez dugu, frogatu, iritzia da. Egun, hobeto baldin da euskararen egoera, izakabe osasuntxua, da, izuzen ere, abertzaletasun narentzat, tresna bat izan dalako. Baina, 1970-aren hamarkadan, eta hor kokatu behar dugu, batez ere, Txillardegik egiten dituen ekarpen guzti hauek. Dagoen ez da bai da, oza, independentzi, batzun, inkluso independentistak zen, independentzia dortzen dugu, eta kago, eta euskera, ondo dago hor, eta lotzen dut azkeneko galderarekin. Gago, izkuntzak, eta hemen, jakurri zuet, Txillardegik idatzen, bizpairu lerroiek, nire ikuspeitik izkuntzak zergatik laguntzen du soberania lortzen. Zu estatu da lortzen duzunean, soberania ez daukazu. Izan dezakezu, edo ez, soberania gradu altuago edo gutxiago.
ikusten dugu adibidez Grezian zer gertatu zen, ez da gogoratzen zate? Grezian hauteskunde daude, hauteskunde daude, gobernuak hautatzen dituzte eta estatu daute. Horren garbi daukagu dagoeneko erreferendum baten ostean, hain zuzen ere, Grezian soberania oso gutxi dutela. Hori da, soberania galtzeko modu bat, eta beste modu bat galtzekoa zein da, bazuzaudenean kulturalki dominatua beste nazio handiago baten gatik. Baina ez, normalean estatu sendotu bat daukana, eta beraz, produktu kultural asko egiten ditu, eta produktu kultural horiek konsumatu egiten dituzu. Hau da, zure burmuina kontrolatzen du. Eta hori ikus genezake erraz Irlandako kasuan. Beraz da Irlandako kasua bakarrik. Kolonia horietara joaten baldin bagara ere, garri ikusiko dugu. Filipinetan hizkuntza ofiziala ingelesa da. Eta jendeak ez dakit ingelesez. Baina eskolan, ingelesa jasota dituzte eskolak, administrazioa joaten baldin badira paperak ingelesa daude bakarrik, horren zer egiten du. Filipinarrek ez izatea soberania eta gainez zerraitzea neokolonizatuak. Besteak beste. Piskaba bukatzeko, nik uste Julenek egin bueno, igual zuk egin diazun galdera, Mario, pues, es que zaila da esmatzea. Zaila, hor dago koska. Hor dago koska. Eta Julenek egin duen, bueno, aipatu dutena trampena da, berizita zu badalako begia da berdin, eta zi trampe bakarrik egiten leku guztietan dago. Ez da bai da hori, eta ez da bai da demografiko bat. Ez dago horrekin parekatzen ari trampekin. Hau badakizute daudela, falaziak zer diren badakizute. Dago falazia da dela, ad Hitlerum. Hitlerrek esan zuelako, eta Hitlerrek esan zuena ia baldin bada, Hitlerrek ere ospatzen zu gabon gaua, horre zen edu gabon gaua nazia dela. Ze, kontu zibilu behar dago ez da bai da. Askotan falaziak erabiltzen ditugu, argudioak deskartatzeko. Eta zer dagoena argudioaren arteko dialektika bat. Nazioarteko ez dakit zer dut zeldetik zaitet zitzilik duen. Ez. Bai, ez uri bai, erantzun diot eta igual ikuste mendikan, ez da? Norbaitek aldetu dira ezkerreko nik ezker etonek ipatzen dut, eh? A ber, etiodana da gelditzen dena ezkerrean munduan daude politiko publiko ezkerriarrak egitu dituzten herrialden artean gelditzen da guztia nazionalista. Hori da gelditzen, hori da esan detena. Ez nago esaten ari, da dena. Kasu bat esai da zu, Tibetetea, China nazionalista da. Oso nazionalista da. Esan detena da, gaur egun, eta nena, pero ez da bai da gara, China, ezkerreko politika egiten dituen hori, beste kontu bada. Baina momentu honetan, munduko herrialdeetan dauzkagun esperientzia ezkertiar gehienak, gehiago edo gutxego, gustatuko zaizkigu gehiago edo gutxego, progresistagoak edo ez, izango dira, daudenak, daude lotuta, identitate nazionalari. Eta nahi baldin badezu, muturera, hori da ez. Baina, ber, eta orduan hori sartzeka ez da behar hortan zara nazionalismo politikoa, eta zer da kulturala, nire hipotesia da, biek laguntzen digutela ulertzen dola, eraikitzen da nazio bat, baina praktikan, azkenean, gauza bera da, produktua bera da. Ipar Korean, eurre ikasten gaztelaniaz, korearrez ikasten dute. Tibeten, jan izkuntza imposatzen dute. Eta de hecho, egon zen, hemen proiektu bat aprobetsatzen dut, artikulu bat Tibeti buruz, eta Tibet okupatzen duenean, Tibet okupatzen duenean Txina, zen eurre hartzen dituen Txina, gaizuzen ere zertarako. Egiteko emertzi garramen ean frantzeak egin eskolaren bitartez. Debekatu egiten da, bertako izkuntza eta ez nik gogoeta bat egin nahi dut azkenekoa, ez galderarik ez da egin, baina nik egin godion nire buruari. Ez kontua, ez pixka bat, hemen ikusten da giroa politologoa dala, ez azken ponentea eta galderak erortik doaz. Eta nik ponenteari buruzko, ponenteari oartxo bat egin nahiko nioke. Zer dut, ponenteak txigarregien testu bat irakurri du. Orduan, testu horretan, esaten digu, txiarregiren gana bueltatze aldera. Esaten digu, aurguneak eta zeintzu diren, eta orduan oso modu brillantean atera ditu eta ekarri ditu bere proposamenak aurregunera. Ez da, eta gainera, gero ikusten da, interesa hortik doala, ez?
baina nik gogoratu nahiko nioke gure lagunari nun pentsatu zuen eta nun idatzi zuen Txillardegik. Txillardegik pentsatu zuen autarkia egoera basati batean. Eta berak bere testuetan, behin eta berriro esaten du Euskal Herrian momentu hartan ez zegoela ezer irakurtzeko, ez zegoen informaziorik, ez zegoen telebizterik frankismo gorria zan, ez zegoen testurik, ez zegoen unibertsitaterik, ez zegoen liburutegirik, ez zegoen ezer. Eta, claro, berak hortik idatzi du, hor idatzi du. Eta berak idatzi du, joan behar izan zuelako erbestera, eta ni harritzen hau, gizon honek izan zuen zurgatzeko gaitasuna. Eta ez bera bakarrik, lehen Krugvinek irakurri zituen, fusilatu zituen, denak Lenin, Marx, Mao Zedong, berdin zitzaien. Kontua da ez zegoela ez eta behar zutela bibliografia iriki, behar zuten universo iriki. Eta hori ni, benetan, Txillardegi irakurtzen duen bakoitzean, eta dakidanean berak nola idatzi zuen, eta dakidanean bera formaziorik ez zegoela, bera ingineroa zan, Txillardegik hitz egitea Tibeti buruz, eta hitz egitea Vietnami buruz, eta hitz egitea astrofizikari buruz, eta hitz egitea hitz egiten zuen, eta hitz egitea lesbianismori buruz. Lege, Txillardegi izan zen, Euskal Novela gintza berritu zuen bat, baina ez bakarrik hori, izan zen, emakume protagonista femenino bat, protagonista Elsa Selen, jarri zuen tipo bat, eta gainera, harreman lesbiano bat planteatu zuen, sexua zanen tabu bat izugarria. Eta orduan, claro, nik uste dut, Txillardegi buruz hitz egiterakoan, hori testu inguruetan hartu behar dela, eta ez dela aztu behar lehen ezin dela egin, azterketa hain ertxia, hain intro, hain testu ala, ez da. Eta zentzu honetan gehiago zango nuke, gainera, uste lehen ere zan dudala, Txillardegi etzan ideologo bat. Txillardegi izan zan arkitekto bat, lau aldiz zan dut. Eta arkitekto grekoz da arjetekton. Alegia, oinarriak eraiki zituen, eta oinarriak eraiki zituen alde guztietan. Baina hortik aparte, eta hemen hartu zaigun gauza bat da, ez bakarrik oinarriak eraiki, Txillardegi bereziki oinarriak egin zituen, egituratu zituen. Alegia, gaur egun Euskal Herrian, Euskal Gintzan, dauden proiektu arrakastatxo guztiak Txillardegi sortu zituen. Ikastolak, ez berak, ikastolen movimentu oso zarra da, bai? Gerra aurretik ere bazegoen. Baina ikastola modernoak, edo ikastola modernoen mugimenduan, Txillardegi bizan. Euskara batua berak sortu zuen, oza, berak bakarrik. Euskaltzaindiari behin eta berriro eskatu zion batuaren beharra, hori ere nazioartean ikusi zuelako, Alemanean eta ikusi zuelako, bestela euskarak ez zuelako etorkizunik, eta garai hartan nolabait teoria edo jarrera soziolinguistika nagusiena euskalkien aldekoa zan, PNV-en. Ordan, berak sortu zuen, egon zan urtetan euskaltzaindiari eskatuz, haizu, batua egin behar dugu, batua egin behar dugu, ez zioten kasorik egin, zer egin zuen joan zen Baionara, eta sortu zuen euskal idazkaritza izeneko erakunde bat. Eta ez hori bakarrik, berak hartu zituen euskara batuari buruzko lehen da biziko irizpideak atxeak nun jarri, aditza nola batu, eta ez hori bakarrik, bera izan zan, bere lehen liburuan, horrela idazten hasi zanen, eta lehen liburu literatura, bai, Leturiaren egunkari ezkutua. Eta Leturiaren egunkari ezkutuaren hau itzaurrean esaten du, nik erabaki hauek hartu ditut, eta hau izango da, nire ustez hau izan beharko da, euskara batuaren oinarria. Dei egiten diet gainerako idazlei, handik aurrera horrela idazten idazten. Osa, hori, euskara batua, berak sortu zuen. Ikastolak euskara batua. Alfabetatze euskalduntze kordikan nakundea, AEKA, hemen gaude. Ba, hor bera ibili zen. Euskal Unibertsitatea ez. Udako Euskal Unibertsitatea. Unibertsitatearen kontzeptu, unibertsitatearen ezagutzen Belgikan.
eta ezagutu zuen Belgika Unibertsitatean nolako zatik eta eduki zuen, egon zan, nolatan Belgikako ikasle, Belgika, Flandrian barkatu. Flandria, Balonia, bai? Balonian, Belgika guzian, frantsesa zan nagusi, hizkuntza ofizial bakarra, eta orduan anego zen izubaizko irautza. Ikasleek sortu zuten irautza, legia, uko egin zioten frantsesezko unibertsitatea joatea. Egin zituzten izugarrizko borrokak, eta azkenean lortu zuten Flandrerazko unibertsitate bat. Horrela. Eta horre etorri izan izugarrizko momentu, ono, batxilarrik hori ezagutu zuen, eta hori ikarri zuen Euskal Herri, Euskal Herria ez data. Karo, Euskal Herriko unibertsitate orduan ari izan, beste proiektu bat zeukan, eta gaurko proiektua zeukan, nire ustez, proiektu defizitarioa, eta orduan, horrekin ezin zuenea sortu zuen Udako Euskal Unibertsitatea. Eta, Ander, bai, eta, markatu bai, eta eso que bakarri, sortu zen baita ere, nik esan duke mundu mailan egon den soziolinguistika aldizkaririk onena. Bat aldizkaria. Eta horra ekarri zituen mundu guztitik esperientzia. Mundu guztiko herrialde, oza, hori guztia egin zuen, alegia, hori guztia eta gauza askoz gehiago orduan. Nik uste dut, errekonozimendu bat ere merezi duela eta ezin garela gelditu, bakarrik bere parte teorikoan. Nik uste dut, txiarregi ulertu behar dela eta jarri behar dela historikoki eta estrukturalki jarri behar dela bere bizitza. Bueno, ez nik nien ez politikaria ez dara. Baina, Mario, zuk aipatu ezu hor nondagon gakoa da nola egin edo aipatu ezu noski gehiengoak behar ditugu, gehiengoak lortzeko nola oinarritu daiteke mugimendu bat gutxiengo linguistikoan. Nik uste etor, zakite, elburua bintzat, karo, ez daukagunez, estaturik edo erakunderik gure esku, ba, eskola nahi bestela antolatzeko, eta bar, eta bar. Ba, nik esango etena izan daiteke, ba, hori, ba, irean elitzen zerbait ez, baina nik usteet. Bintzat, herri mugimenduek, eta boterean daudenek, eukiko balute bintzat, elburu gisa. Euskaldundu barko litzatekela Euskal Herria. Eta euskera ikaste horrekin batera transmititu barko litzatekela euskal kultura, eta bar, izan eskola, izan nahi dezun bezala, dituzun tresekin, behintzat ez dezagun herri mugimendu gisa helburu dugun independentzia hori edo erabakitze eskubide hori edukiz ustu, ez dakit nola esan. Nik edukiz beteko nuke, eta ze arazo dago esateko, ez dakit, ba, euskera, hogeita bat garmendean, euskera mundua berastuko duela, ez galtzen ez balimala, edo ekosistema horretan aberasgarria dela, eta animatu, eta ekarri, eta aipatu ez belen interes, eta politika desberdinak noski hori argi dago, ez? Aldegun interes eta borroka gehien uztartu, eta dialektika, eta horregin olako txiriko, alditugun txirikordatza guztiak, ba hori ez, baina esanet, nik uste euskera aldundu behar, feminismoak lortzen, neurraten aldundzea, pues, euskera aldundu daiteke, euskaldunak aldundu gaitezke, euskara gintza aldundu daiteke, eta bintzat helburu hori horri izan. Gero ja, iristitxiko geiristen galekura, tresnare kudak eta estaturi gabe, baina bintzat nik uste dut egin dugula pixka bat atzera dutan. Ere mugimenduan, boteran daudenak ere, ez diotela maten daukan garrantzia, nire ustez. Eta lotzen dut izen aztakit atzeko interventziarekin, aipatu du eta kekarri zuen ikuskera, hizkuntza ikuskera, eta nire bat nator, ze hor askotan esaten da esentzialismoa, euskera jartzea ardegunan esentzialista da, nik ustez esentzialista izatekotan da arraza jartzea. Ze, euskera ikas dezakezu, dinamikoa da, ikuspegi dinamiko bada. Euskera bere ganatu dezakezu, elementu naziotasun dinamiko bat da, ez da esentzial bat. Ikasi dezakegu, baditu ondarrun adibideak, ez, Afrikarrekin, eta badakit oso minoritarioa dela hori, baino, hor dago, eta adibide gisa esan edet, ba hori ez, esaten dula euskerak hemen gotuko ditu, ba bai. Azkenan delako elementu dinamiko bat, eta ez dut uste hor, hori, elementu esentzialista horri kritikatu izan dena, eta pixka bat ere diskurso hori ba, desprestigiatzeko erabili izan da, baina ustez gehiago da hori, dinamikoa eta balio diogu tresna gisa. Lehen handerak aipatu du, aserrak aipatu du, lehen abertzaletasunari balio zion hizkuntzak tresna gisa euskerak.
badirudi ba hori galtzen ari dela eta nik uste ba eskuratu genezakela gaurkotuta evidentemente. Hasier, Anderri erantzun nahi diozu. Zerbait. Nik hori xebera esan dut. Kontestualizatu bertzala. Ondo, ondo. Ondo gonda. Ondo gonda bat ez ere, bai. Jende asko gehi guala kaso, ez daki, txillardei egin dako lan guztia. Eta hori gogoratzen dago oso. Bale, beste norbaitek azken amaitzeko azken gogoeta edo? Bota, baina mikroa hartuta mesedazioan. Bueno, azteko eskerrak emon, bai, talde potentea antolatu duzu eta gela beteta eta, bueno, ba, ustua ematen duela, zuek entzutea eta eztabaida ere sortu da. Bai, azpimarratu nahiko nuke, ba, bueno, unibertsitatean gaurkoan gurekin Miren Rubio, ba, Txillardegiren biografia egin duen, egilea eta Kote Kamatxo ere, ba, pixkat biraka dabiltzala unibertsitatean, bai dokumentala aurkezten hizkuntza fakultatean egon gara horregatik heldu gara pixka berandu eta bueno ba norbaitek eskuragarri jakin aldizkariarekin da aekarekin batera ba unibertsitatean erabaki genuen ba bueno 2019 urtean nolabait ere batxilardegiren obraren zabalkuntza neurri batean aportazio bat egin zitekeen unibertsitatetik eta ba sortu dira bibliografia liburua eskuragarri daudenak. Norbaitek, bueno, Mirenek ale batzuk ekarri ditu, gaur eskuratu nahiko balu, ba, momentu batean eskaintza berezi bat egitea adostu da, bai, erakundeekin. Eta horrez gain, ba, bueno, nazio auziaren liburuzka ere badaukazu eskuragarri, ero euskara batuarena, ero hizkuntza eta filosofiana. Kampus bakoitzan, baz, ba, gai bat iburuzko itzaldi antolatu da, eta, bueno, hortik aurrera oso erraz irakurtzen diren obrak dira. Eta norbaitek eskuratu nahiko balu, EHUko kiniza bezala ere, jakineko horri aldetik ero eskatu ditzala, ero nahiztenez gero errektore ordetzara idatzi, eta gurekin harremanetan jarri, eta helaraziko dizuegu liburua. Bueno, propaganda pixkat egin nahi nuen, ekimenari, horregatik. Ez nahi zeu sartu, galdera bat baien neukan prestatuta, baina ez da beharrezkoa izan, ez da behinan jaioak dauden eta dakitea badago hemen, ikasle finak eta bueno, ba, hori da, pixkat eskerrak emondan hori. Bale, ba, hemen txutziko dugu, eskerrik asko guztioi etortzagatik eta